Hasiera emango digu, orduan gaurko osoko plenoari. Behatzi puntu ditu pleno honek, oizko aktaren onarpena eta galde erreguz aparte, mozio bat dugu, EH Bilduk aurkeztutakoa diru sarrerak bermatzeko laguntzaren proposamenarekin datorrena. Dekretuen berri, eta gero aurrekontuarekin lotutako 3 puntuak. Bata kildalerako aurrekontuak, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrendarekin. Eta gero, 7. eta 8. puntuak kontu ematea da. Alde batetik, 2005ko aurrekontuaren likidazioen kontu ematea, eta bigarrena berriz, lehenengo hilabetean kontu hartzaileak egindako ingeren kontu ematea. Lehendaziko puntua, primer punto, 2006ko martxoaren 17ko udalatzarrak egindako bilkuraren zirriborroa onartzea. Aprobación del acta del pleno del 17 de marzo. Zain horretxeak ez zer duen edo zuzentzeko. No sé si alguien tiene alguna aportación para corregir o no. Ez. Bala ez bada, bozkatzera basatuko gea. Aldeko bozkak. Bigarrengo puntua, diru sarrerak bermatzeko laguntzaren proposamena. Propuesta para mantener lo que es las ayudas de AGI. EH Bilduk proposamen hau presatu zuen, orduan ez dakit zer zuen esan. Ez bakarrik, ez dakit ez zetuzte, justifikazio edo zigo guztia azaldu behar degunik, bakarrik esan azken bolara honetan gai honek izugarrizko zalapartak edo sortu ditula, ez da? Hasi gineria 2015ean Gasteizen Maroto jaunak arrotu zituen hautsak nolabait gaitzesten, eta nik uste dut, ez dakit, hauts haiek edo olatu gura zabaltzen joan da. Eta Gipuzkoara bakarrik ez, baita ere Jaurlaritzako hainbat pertson esanguratsu ahotan ere badabiltzate, ez da? Laguntzan gai hau, hitzetik hortzea, batzutan gauza bat esan, gerura zuzendu, eta, pentsatzen dugu benetan, guztionen atzetik beti bezala, horrelako hautsen arroketak egiten diranean, helburu bat egoten dela, eta da, hain zuzen ere, diru laguntzen burrizketa bat. Eta lehenengo noski gizartean giroa sortu behar da, giro horrek generalean gainean, ikuste dut alarma, bildurra, eta arerioa oso argi nolabait seinalatu, identifikatu egiten ditula, ez da? Eta noski, guzti horrek herritarrengan sortzen do nolabaiteko egonezin bat, kontestazio bortitz bat, hemengok eta kanpokok, eta nik uste dut hor, eztabaida horretan, garbi dagoela, nolabait, askotan, jende txiroak, behartsuak, bildurra sartzeko balio digutela, ez da? Eta benetan, hoiek izango balira bezala, gure egoera ekonomiko larri honen, edo larritik ateratzen ari omen gara, larri honen nolabaiteko errudun bakarrak. Aldiz, ez da begiratzen beste leku batzutara. Non, beste diru batzuk, beste bide batzutatik joaten diran, edo ez diran bideratzen, edo ez diran rekaudatzen edo biltzen, eta horiek ez digute inungo kezkarik sortzen. Hori dela eta, Gipuzkoako Foru Aldundian hartutako badirudi, hartua dagoela erabakia, EH Bilduk egiten do proposamen bat, eta hain zuzen ere, bere garaian errenta de garantía de ingresos nolabait urte bete behartzen hori kobratu alizateko,
Eta, bueno, 3 urtetara pasatu zen, hori, eta bien bitarte hortan, noski urtebetetik 3 urtetara pasatzeko tarte horretan, jende desente gelditu zen, nik uste dut, babes sozialik gabe, eta babes sozial horri aurre egiteko nik uste dut sortu zala Gipuzkoan agia, ezta? Asko azpimarratzen da, agia hauen nolabaiteko erabiltzaileak kanpotarrak direla. Kanpotarra horiek nolabait gu zapaltzea etorri diela, gurea jatea etorri diela, gaina ez dute zer aportatzen, ez dira hemen geldituko. Noski, migrazioak dauken patua hain zuzen hori da, ezta? Migratzen dela bizitza hobeago baten bila eta zerbait etorkizun hobeago baten alde egiteko. Eta nik uste dut hori eskubide legitimoa dela, hemen eta kanpoan. Eta ikusi besterik ez dago, gure Euskal Herri hontan, aberats honetan, eta horrela nik uste konsideratuak garela, horrela ikusten dugu gure herria, zema gazte atera beharra izan duten eta izango duten, ikasketak bukatu eta eurentzat ere nolabait, lan eskasia edota lan oso kualifikatuak falta direlako. Galdetu beharko litzaieke gazte horiei, kanpoa jutea egiten dutenen aukera, aukera hori zeren baitan egiten duten. Eta iruditzen zait, aukera horien barruan, adierazletariko bat da, lurralde horrek, X lurralde horrek, ze aukerak eskaintzen dizkiaten, eta zein dan niretzat aukeraik onena. Zilegia da, aukera horiek egiteko garaian, gauza guzti horiek baitare, nolabait, hausnartu eta horiek baloratzea. Orduan, situazioa hau da, eta nik esango nuke, justu, agi hau sortu zanetik, Gipuzkoan, estrangeroen, atzerritarren igoera, 0,2koa besterik ez dela izan. Eta egia da, badaudela herri batzuk, herritar berrik, proportzioa handigo batean, hartu izan du dituenak, eta horietako bat ordizia da. Hori ez dago ukatzerik. 12,2, ez dakiz zenbatetan egon gaitezken. Baina herritar berri horiek, hain seinalatuak eta udenak, nik usteet egiten dutela baita ere bere aportazioa, bere zergak zuzenean eta zeharkakok ezpadira, behintzat zeharkakok ordaintzen dituzte. Hain zuzen ere, estimatzen dugu eta baloratzen dugu pertsona hauek, hain zuzen ere, bolondres lanetan ibiltzea eta gure gizarteko hainbat saretan eta estrukturatan sartzeko proposamena egin, aukerak eman, eta benetan beraiek ere herritar aktibo bezala nolabait bere burua ikusi eta hortan sartzea. Hori txalotu egiten dugu. Bueno, hain zuzen ere, lehenago aipatzen hon bezala, migrazioak aurpegi asko ditu. Asko. Hemen, kanpon, lehenau eta orain, eta geroa ere bai. Orduan guk bakarrik 5 punturen aldarrikapena egiten dugu, proposamen honetan. Alde batetik, Ordiziako udalak bere babaisa adierazten diela gizarte zerbitzuen erabiltzaile guztiei, inolako salbuespenik gabe, eta gogoratu nahi du ongizate soziala herritarren eskubidea dela. Halaber, bere aitortza adierazi nahi die gizarte zerbitzuen langile guztiei beraiek baitira eskubide horren bermea. 2. Ordiziako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio diru sarrerak bermatzeko laguntza, erderazko agi ezagutzen dena, izeneko prestazio erasotzen jarraitzeari utzi eta bereziki hori justifikatzeko argudio xenofoboak bere hizketatik desagertarazteko. Ordiziako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio
agia izeneko prestazioa bertan bera usteko duen asmoari uko egin diezaiola. Lau, Ordiziako udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzen dio planteatu diezaiola Eusko Jaurlaritzari diru sarrerak bermatzeko errenta jaso alizateko eskatzen den erroldatze denbora 3 urtetik urtebetera pasa dezala hain zuzen ere lehen zegoen bezala. Horrela, ez litzateke disfuntziorik egongo erkidego barruan eta lurralde guztiak egoera berdinean aurkituko ginateke. Ordiziako udalak Eusko Jaurlaritzari eskatzen dio mozio honen 3. puntuan jasotakoa lehenbailen burutu dezala. Ide batzukin ados nago edo gaude, baina osotasunean planteatzen denarekin, hainbat arrazoi edo argudio ditugu baita persatuta mozio horren kontran edo bozkatu ahal izateko. Duela legalia 6 edo noiz izan zen, Foru Aldundiak udaletxe guztiko teknikariei bidali zien inkesta moduko bat, jaketeko teknikoki eta ez politikoki, eta duela gutxi diputazioan dibila bat egin genuen, eta ziurtatu ziguten politikoek ez dutela hartu emana izan inkesta edo dosier horretan. Eta teknikariek osotasunean hainbat datu eman zituzten eta horiek dira hain zuzen ere bertan eman nahi ditudanak. Egia da, pilaren 12an, Gipuzkoako Foru Aldundiak Gobernu Kontseiluan gizarte politika departamentuak agia edo aldatzeko aurkeztutako proposamena berretsi zuela, eta bertan iritsi egun informazioa edo arrazoia da, hau hartzea bultzatu duen oinarrizko arrazoia agiaren onuradunak gizarteratzen ez dutela ez duela lagundu izan da, altosun egoeratik irten eta bizi proiektu ebalkaratzeko tresnarik ez duelako eskaintzen. Guk ditugun datuak hurrengoak dira. Bata, diru sarreren bermerako laguntza, agi edo ez dela ezaguntzen den hau, irla bat dela Europan, baitute beste inunez eskaintzen diru laguntza hau. Eta hau, esaten dute, arazo nagusi bezala dela. 2012an agia martxan jarri zen, eta hau finantzatzeko, gizarteratzeko diputazioak zituen beste bi diru-laguntza batzuk desagertu hasi egin zituen. Baina laguntza mota berri hau jasotzeko denbora mugarik finkatu ez zenez, Gipuzkoarantz migrazio fluxua artifizialki handitzea eragin du. Eta hau bintzat teknikoki, soporte tekniko bat dago, hau ere ziurtatzen duena. Eta hau esateko hurrengo datuak txostenean agertzen dira. Gipuzkoan bizi den etorkin biztanleriaren eta agiaren jasotzen duten jatorren artean ez dago koherentziarik. Jatorri batzuk 4 aldiz gehiago dira beste batzuk baino. Krisi garaian etorkin biztanleriak behera egin badu estatu osoan, Gipuzkoan ezik. Eusko Erkidiguan adibidez 6 jaitsi da, Gipuzkoan berriz, guk ez dugu aipatu duzun 0,02 hori, baizik eta 6,5 igo da. Euskal Erkidegoan, Gipuzkoan bizi da, bizileko behemenik ez duen etorkinen 60% da. 2015an iaz agia jasotzen dutenetik, erdiak baino gehiagok ez zuten ez bizileku ez baimenik ere. Herri desberdinetan modu irregularrean dago ezarrita, Ordizia da txosten horretan agertzen den herri nagusia, desoreka hori nabarmentzeko. Hemengo kasuan 8,75 iristen da datuetan, eta urneta beste alden egonik, urnetan 0,35 da. Baina badaude beste herrialde batzu, Irun, edo Eibar, edo Renteria, hor bertan 2,4an daudela.
Eta ez dago pobrezia tasarekin lotuta. Sortu den sarearen jatorriarekin baizik. Eta udalerri batzutan, agiak ongizate, hezkuntzan, osasun eta bestelako behar gehiago sortzen diturarik, eta honek, errekurtso mugatuak ditugunez, babes sistemak, bazkenen zailtasunak ditu hauek atenditu izateko. Mozioan bertan agertzen da 1.900 pertsona horien referentzia, 1.900 pertsona eta 1.000 familia babesik gabe geratuko direra edo kritikatzen da, baina diputazioak behintzat eman digun informazioarekin argi du ez duela inor baztertuko eta Gipuzkoan bizi eta bere ardurapean adin txikikoak dituzten familientzat aparteko neurriak baita proposatuko ditula haien babesa bermatu ahal izateko. Eta, proposatu du beste proiektu bat, elkarrekin plana, hauen, bazkenen baztertze arriskuan daudenentzat, gizarteratu ahal izateko. Datuak asko ditugu, baina ez datuzte guztiak edo esan behar direnik. Comentaba que comienzo de la legislatura el Departamento de Política Social de Diputación propuso analizar o estudiar los efectos de la AGI o AGI. Para ello lo que hizo fue pedir la colaboración de todos los servicios sociales municipales y de ahí extrajeron una serie de conclusiones. En este estudio participaron únicamente técnicos, no hubo ninguna intervención por parte política. Y el argumento que desde Diputación nos han trasladado como fundamental para adoptar esta decisión es que el AGI ha evidenciado que no ha contribuido a la integración social de sus beneficiarios al no ofrecerles mecanismos para que desarrollen su proyecto de vida y salgan de la situación de vulnerabilidad en la que se encuentran. Tenemos extraídos datos del informe, que son datos técnicos, en el cual los argumentos son los siguientes. El principal problema del AGI es que al final convertía a Guipúzcoa en una isla, una singularidad que no existe en ningún otro sitio de Europa. En 2012 se eliminaron 2 ayudas destinadas a la inserción para poder financiar la puesta en marcha de esta ayuda. Sin embargo, al no fijarse un límite temporal para el acceso a esta ayuda, la AGI aumentó artificialmente el flujo migratorio hacia Guipúzcoa. Y este efecto se observa en los siguientes datos. No hay coherencia, por ejemplo, entre el origen de la población inmigrante que reside en Guipúzcoa y el origen de las personas beneficiarias de la propia AGI. En algunas nacionalidades, la representación de estas personas también beneficiarias de la AGI cuadruplica a las personas inmigrantes. Guipúzcoa ha sido la única provincia de todo el Estado en la que no se ha reducido la tasa de personas inmigrantes durante el periodo de crisis económica. Durante el periodo 2011-2015, el número de personas inmigrantes se ha reducido en un 6% en Euskadi, mientras que en Guipúzcoa se ha incrementado en un 4,5%. Guipúzcoa también se encuentran más de la mitad, el 60%, 2/3 casi, de todas las personas sin permiso de residencia de todo Euskadi. Además, más de la mitad de las personas beneficiarias en 2015 no tenían permiso ni de residencia ni de trabajo. Y la implantación en los municipios ha sido totalmente irregular. Desde un 8,79%, como es el caso de Ordizia, pasando a un 0,35% de Urnieta, pero municipios importantes como Donosti, Irún o Rentería andan en tasas de un 2,4%. Y no está relacionada con tasas de pobreza, sino con la nacionalidad de la red constituida. Y en algunos municipios, esta AGI también genera necesidades sociales, educativas, sanitarias que el sistema de protección tiene dificultades incluso para poder cubrir. Respecto a la crítica también que se hace en la propia moción sobre la medida necesaria en desamparo a 1.400 personas o 700 menores, destacar que Diputación no va a dejar a nadie en la cuneta y que se han propuesto medidas excepcionales para garantizar la protección de las familias inmigrantes con personas menores que ya residen en Guipúzcoa. Y para estas personas que se encuentran en Guipúzcoa en situación de exclusión social, el objetivo que tiene Diputación es el de impulsar el plan Elkarrekin con la idea de favorecer o impulsar acciones de inserción y de integración en
en nuestra comunidad, al fin y al cabo como ciudadanos nuevos que son de aquí. Bueno, esto es en principio los argumentos que se extraen del propio estudio del AGI directamente. Bueno, nik ez dakit bakar batez, abai, bakar. Utziko duzu, bai. Ez, Josebi, nahi iruditzen zait, aipatu dezun guzti hori garbi dago, prentsan danok irakurri dagula, Osa, argudio horiek danak, Peña Andreak eman ditu, behin eta berriro azaldu dira, medio guztietan. Eta nik egia esango dizute, nahi izugarrizko kezka sortzen dit, esate baterako esaten danean, Gipuzkoan beste inun baino irregular gehiago daudela. A ber, estrangeri legea ezagutza aldegu. Eske badirudi, bigarren, esango nizueke, pixka bat, irakurtzeko baitare ze gertatzen den, eta ze datuak dauden Araba alden esate baterako, eta Araban ez dago agirik. Edo Nafarroan esate baterako. Nafarroan, eta Nafarroak ere ez dauke agirik. Eta pentsatzen baldin badegu, migrazioaren kontuari jarri behar zaiola, esi sanitario bat, nik uste oso gaizti gaudela, hori pentsatzen baldin badegu. Eta, klaro, zuk hor gauza batzuk irakurri dituzu, baina eske kontuan hartzen baldin badegu, teknikoi, egin zaien galdera sorta, foru aldunditik, eta nik uste hori izan dela beraientzat oso esi komodoa. Teknikoek esaten digutena guk bete egingo dugu. Galdera bat, zan, gaur egun uste aldezu, agik balio duela Gipuzkoan bizi diren eta pobrezia egoeran dauden pertsonen egoera hobetzeko, edo uste dizu Gipuzkoara datozen pertsonak etorri berriei bakarrik laguntzen zaiela? Hau dira galderak, Uste alduzu agi dei efektua duenik? A ber, galdera hauek egiten baldin badituzu, zu ze horria izea nola baitia erantzun bat bilatzen. Zu izea erantzuna bilatzen. Uste duzu agikentzek bada familia asko gabetasun egoeran eroriko direla? Edo uste duzu besterik gabe migrazio fluxuak murriztuko direla Gipuzkoan bizi diren pertsonengan eragin negatiborik izan gabe? Ni galdetuko nuke, galdera hauek, zer duzu laguntza hauek mantendu beraldira, bai ala ez, galdetu iten da. Noski, seguruena, egoera honen inguruan, zarautz bat hartuko bagendu, edo ordizia bat hartuko bagendu, oso egoera muturrekotan gaude, zarautzen, migrazioarekin, ez da ez zurrumurrun gairik landu behar izan, hemen nola ibili behar izan du dugun, eta nik uste dano dakigula. Zurrumurrunen inguruan sortu ziren egoerei aurre egiteko ekarri ziren islariak, egin ziren jardunaldiak, eta bar. Galderanik egingo nioke, ordiziara etorri diren hauek zergatik etorri diren. Eta Beasainen esate baterako gu 12 batean baldin gaude eta estankatuta baldin gaude 2015-etik hasita zergatik Beasainek orain pixka bat indizea altxatzen doan, galdera horiek egin beharko lirateke. Eta noski, hor nahasten dira alde batetik hezkuntza, arlo sanitarioa, baina igual, pixuka alokatzeko dauken jendeari igual galdetu beharko litzaioke, etorri dien berri horiek favorizitzen duen bere merkatua bai ala ez. Esan nahi dizut, nik ez dute honekin esan nahi, gauzak ez zirela berrordenatu behar, baina ordizia batean esate baterako estranjeroen artean, eta agi onuradunak direnak, 50 pertsonari dira, edo inguru hortan, nolabait, formazioko, eta aurretik ere bai formazioko zea batzuk hartzen. Orduan, iruditzen zait, gauza bat da, borondatea izatea gauzak regulatzeko hobetzeko, lanbidekin ere dano dakigu zer estratan gauden.
edo ze sestra dauden gizarte mailan. Eta izura ez da egon Bilduren eskutan, Lanbidek ere baditu arazok eta oso larriak. Eta Bilduk ez da eskuik sartu. Baina sobra ere beste batzuk ere, kompetenteak direnak ez dute gaitasunik izan egoera horri aurre egiteko. Eta pentsau, aizkeneko manifestazioak, aizkeneko agerraldiak, ze folloi montatu don, eta momentu honetan, aizken batean, ez da, goikargu batek barkamen askatu behar die, lanbideko langile egin dituen, ez dakit, azalpen deserosoen gandik. Orduan, esan nahi dizut, erresa dala, baino nik alternatiba horiek, ikusi nahiko genituzke, eta hoberako bada, hobe. Baina guk garbi ikusten duguna da, pobrezia egoerari aurre egin behar zaiola, foru aldundik eutxe egin behar diola horri, eta jaurlaritzak bueltatu behar dola garai batean bezala, urtebeteko nolabaitiko erroldatze gaira, epera. Pobrezi horri aurre egin behar zaiola, guztiz, eta hemen arazoa da, lurralde bakar batetan, azkenen, diru laguntza, barkatu, egia da, Belen egia da, arazoa egizu, agian Belenek eluke oain egia da, arazoa egizu, venga, txanda, berdin du, ez da, bat ez da egiten, bale, jazta, Belen, nik uste azalpena, egin dezun azalpena lehenengo zean izan dara fine, tokatu dituzu arlo guztiak, uste bete-betea eta benetan, argumento basikoak eta nik uste egokienak darenak defendatzeko olako proposamena. Uste, diputazioa kentzeko erabakia hartzen duenen erabaki politiko gutxe dela. Eta beti ateratzen ditugu zenbakiak, eta ez da fine sartzen zein dan realitaten horren problema, ez da sakontzen, hor gehatzen da, zenbakiak eta dirua. Eta nik uste diela hemen bi gauza jartzen balantzan, bata eskubideak nundaren, pertsona horien eskubideak nundaren, eta bestea gure onura edo gure ondo egotea, ondo izatea elkarte bezala, ez? Eta hori hipokresia puntu badauk ere bai, ez? Eta beste aldetio, klaro, garbi, eta beste aldetio gainaz, esate diguzu, etorri lasai, erroldatu zaitez, ez dakizte, eta gero beste aldetio, bertan usten ditugu, inungo babesi gabe. Bueno, ez dut uste hori egokia denik inunik inoa, ez? Alternatibak planteatzen bali badira, alternatiba planteatu behar dira lehendik, babesak endu baina lehena. Eta ez, olako bronka edo nolabait esate baterakoa montatzea elkarte baten nun agertu eginda sistema bat agina errealitate baten erantzun bat ematen ziola, ez? Eta hori kentzea ukatzea da errealitate hori. Eta horrekin ez ugatz inoa. Jende hau behar dona, hemen dago, eta beste argumento guzti horiek oso hipokritak netzako die, eta nire lugu garbi dauket, babestu baiezkoa emango diotela honei, eta gehiago ere bai. Vamos a ver. Yo me voy a centrar un poco en lo que es la moción, en la fundamentación de la moción, que tiene algo que ver con la fundamentación que ha hecho la portavoz de Bildu, pero no todo. Ha ido un poco más lejos de lo que la fundamentación de la moción dice. Y en principio, nosotros compartimos los dos primeros puntos de la moción, que manifestamos nuestro apoyo también a todas las personas usuarias de los servicios sociales, sin ninguna excepción. Y también recordamos y queremos recordar que el bienestar social es un derecho de la ciudadanía. Eso lo tenemos claro y yo creo que lo compartimos todos los que estamos aquí. Y también queremos reconocer y exponer nuestro reconocimiento a todas las personas trabajadoras de los servicios sociales, porque son ellas la garantía de que se aplique ese derecho desde el punto de vista técnico o profesional. Ahí no tenemos ninguna pega.
Y en segundo lugar, yo lo que quiero dejar es clara una cosa, que ninguna persona de las actuales perceptoras de la AGI se va a quedar sin AGI, ni una. Tal como viene el decreto, esto va a seguir hasta que puedan acceder, hasta que mejoren sus condiciones económicas, familiares, laborales, etcétera, y hasta que puedan pasar a ser perceptoras de la RGI. O sea que, por tranquilizar a toda la gente que actualmente es perceptora, ninguna se va a quedar sin la RGI. Por otro lado, bueno, en lo que dice la fundamentación, ¿no?, se retrotrae a finales de 2011, cuando se hizo el cambio en la RGI, que hubo lo que Bildu llama un recorte, al pasar del periodo de empadronamiento como requisito de 1 a 3 años, pero luego a continuación dice que automáticamente esto condujo a que muchas personas quedaran fuera de nuestro sistema de protección. Yo creo que EH Bildu es tan consciente como los demás que el sistema de protección es mucho más que la RGI. El sistema de protección y la misma ley de garantía de ingresos, aparte de la RGI, contempla también, dentro de la garantía de ingresos, las ayudas de emergencia social. O sea que en su momento nadie quedaba, desde el punto de vista de las prestaciones económicas, desprotegido, porque las ayudas económicas protegen durante un periodo, ahora también, los 6 primeros meses, por ejemplo. O sea que esa protección existía. Lo que sí uno se habría que preguntar, porque también en la fundamentación habla de que la AGI, como dice, ¿no?, dice también que para hacer frente a este recorte social del 1 a 3 años, la Diputación Foral de Guipúzcoa creó en julio de 2012 la AGI, donde el tiempo de empadronamiento requerido es de 1 año. Ahora es de 1 año, pero antes era de 6 meses. Cuando se puso la AGI era un periodo de 6 meses. Habría que preguntar a EH Bildu si eso también o no es un recorte. ¿Y qué motivó el que aumentaran ese periodo de empadronamiento como requisito? Todos los preceptores, además, tampoco es cierto, como dejan ver, que pasó de 1 a 3 años y a partir de ahí solamente podrían entrar los preceptores de 3 años. Hace poco me recordaba la compañera de Oricia Orain que efectivamente que con un periodo de 1 año también es posible ser preceptor de la RGI, siempre que tengas 5 años de cotización en la Seguridad Social. Entonces, en la fundamentación pues se hurtan esos pequeños datos que dan una imagen que no es cierta. Con la desaparición del AGI, que si se cumplen los planes de la Diputación, pues desapareciera en 2018, los preceptores actuales seguirían percibiendo hasta 2018 si no mejora su situación económica, pero también tendrían cabida desde aquí hasta diciembre de 2016 todas aquellas personas que tengan menores a cargo. O sea que la desprotección de ese colectivo, en principio, eso está asegurada, la protección. Otra cosa es los que vengan detrás. Pero los que vengan detrás se van a encontrar con un sistema de protección como se encuentran los alaveses y los vizcaínos. Y si el plan que tiene marcado su elaboración, Diputación, se cumplen los plazos tal y como está estimado, pues a finales del 2016 contaremos con un plan de inclusión social que probablemente todos desearíamos que contemplara también ayudas económicas para incentivar los procesos de inclusión social. Es decir, ¿que hay un recorte? Bueno, pues hay un recorte. Recortes ha habido aquí, muchos, pero es un recorte más bien derivado de la situación que hay que poner un poco de orden en este sistema, porque lo que no se concibe, nosotros somos partidarios de la igualdad de todos los ciudadanos y ciudadanas de Euskadi, lo que no se concibe es que solamente haya un tipo de ayuda, de este tipo de ayuda, solamente en un territorio histórico, que también fue decisión política, no estaba basada en ningún informe técnico. Entonces yo creo que, bueno, en principio, la gente actualmente perceptora de la AGI va a seguir dentro del sistema de protección. Es más, ahora contamos con otros instrumentos de protección, como puede ser las prestaciones económicas para evitar o para luchar contra la pobreza energética, que también esas no requieren periodo de empadronamiento. Esas están desde que llegas aquí y tienes un problema que te van a cortar la luz, ahí tienes también esa protección puesta.
La protección social alcanza hasta el sistema de salud. O sea, que cuando aquí hablan de que quedan fuera de nuestro sistema de protección, bueno, habría que ponerlo en cuestión este fundamento. Y si todo fuera bien y el PP pues no pusiera muchos más obstáculos, las prestaciones económicas que se derivarían de la nueva ley de vivienda también entrarían a formar parte de ese sistema de protección social. O sea que en principio la protección, ya digo, de todas estas personas está asegurada. Las que vayan entrando por necesidad en el sistema van a seguir teniendo las ayudas de emergencia social, van a seguir teniendo las ayudas contra la pobreza energética, tanto en Vizcaya, en Álava como en Guipúzcoa, de forma que no vamos a hacer ciudadanos de primera o ciudadanos de segunda según el territorio que estemos. Y luego hay una frase que aquí, pues sí, parece que cuando hablas de alarma, pues sí, puedan alarmar, porque dice: debemos recordar que son receptoras de la AGI 1.422 unidades familiares y que en estas familias hay 700 niños y niñas que deben protegerse legalmente. Y yo vuelvo a recordar que todas esas personas, todas, van a seguir percibiendo la AGI y no van a caer en una situación de desprotección, porque o mejoran su situación económica o van a poder acceder a la RGI. Esa gente no tiene ningún problema de ningún tipo. Luego hay otro tema. El AGI también fue, además en las mismas intervenciones de Junta, el diputado de entonces comentaba que se ha dado cuenta que no era una competencia propia. Y nosotros llevamos mucho tiempo también aquí defendiendo que las competencias se distribuían según quién es la institución competente. Pero bueno, puso en marcha la AGI, pero no contó con los ayuntamientos, también con el personal, por ejemplo, para decir: oye, mira, os vamos a reforzar un poquito con los ayuntamientos, os vamos a reforzar un poquito vuestros equipos para que puedan dar respuesta a la gestión de estas prestaciones económicas, porque lleva su trabajo, no solamente es al principio, sino todo el procedimiento que estiman de seguimiento y todo. Ahí no pregunto nada. Y tampoco, igual que la RGI, igual que los problemas que hay ahora, tampoco se pusieron los instrumentos complementarios adecuados, cursos de formación, de capacitación profesional, de aprendizaje del idioma, de habilidades básicas para desenvolverse en esta comunidad que generalmente pues, es nueva para muchos. Todo eso tampoco se puso en marcha. En Ordizia, pues bueno, dentro de lo que cabe, se puso en marcha unos cursos, se va haciendo una capacitación profesional en la medida de nuestras posibilidades. Se trata de incluir a todas las personas perceptoras, no solo de AGI, sino de AES también, en las redes sociales. En redes sociales me refiero a las redes ciudadanas, asociaciones, participar en las actividades. Yo creo que eso se tiene y se debe hacer, y yo creo que en el siguiente plan que Diputación tiene previsto hacer se tiene que contemplar. Y luego hay otro, pues lo que decía, que si es una competencia del que hace la ley, y el que hace la ley es el Parlamento Vasco, el debate, las leyes, las normas se tienen que hacer en el Parlamento Vasco. Yo no digo que ahora el sistema sea el mejor ni el idóneo. El sistema actual tiene muchos déficits. Hay que ponerse a reflexionar, a debatir, hay que resolverlo. Y no es malo que se debata en los ayuntamientos, pero yo creo que es mejor y lo que va a posibilitar cambios que se hagan en el Parlamento Vasco. Y en ese sentido, bueno, nosotros vamos a votar en contra de la moción. Yo digo porque en la fundamentación yo creo que con las argumentaciones que utilizan no se da una información completa que para cualquier debate o para cualquier decisión yo creo que es necesaria. Y aunque compartimos, ya os digo, todo lo que se ha referido al apoyo a las personas usuarias y a los trabajadores sociales, pues no compartimos el sentido de requerir a la Diputación. Requerir a la Diputación no es competencia suya. Yo creo que tenemos que requerir al Gobierno vasco que establezca un sistema de protección mejor, adaptado a las situaciones, y en eso me quedo. Nosotros vamos a votar en contra de la moción. Segundo bat. Honekin ez naiz asko luzatuko, ez nuen espero ni bigarren puntu honekin egongo gineanik 45 minutu, ez zaigu ezer geratzen gaur. Nahi dut guztiz gure iritzia argi utzi, Belenek esan dut, nik berretsi, Gipuzkoako Foru Aldundiak egin duen inkesta guztiz politikoa da, erabaki politiko batek bultzatuta eta helburu politiko jakin batekin. Arrazoi garbiena da,
heldu orduko bideratu duela inkesta bat Belenek adierazi digun terminoetan, eta horrek bakarri dauka ondorio jakin bat lortu nahi izatea. Alegia, edozein politikarik iristen denean, bere tesiak indartzeko mekanismoak bilatzen ditu, eta daude ondo egitea edo hain ondo ez egitea. Eta ekiditea, eskusatio non petita bat egitea, aste honetan ja bigarren aldiz entzun dut etxe honetan, ez da politikoa lehenengo hitz bezala, nik uste dut garbia da, politikoa da, eta helburu politikoekin. Dena den, diskursoan zerbait egin geratzen baldin banaiz da, ez Josemik egin duen diskursoan baita ere, baina batez ere aldunditik iritsi zaigun diskursoan, badirudi arazoa iruzurrean dagoela, ez? Datuak ikusten iruzurrean, bai, esan nahi dut, ematen dian datuak dira zenbat pertsona ez erregular dagoen, hau da, iruzurra egiten dela hori kobratu alizateko, bestela deitze efektuarena eta guzti hori ez dakit nun kokatu, espaldin bada iruzurrean kokatzen. Bueno, esan nahi nuena da, hortik baldin badua dena den, horren kontrain behar dena da, ekidin eta saiestu, baina ez da osorik hartu edonorentzat izan litekeen laguntza bat, estrapolatu terminoetan kanpotik datorrenari, eta nolabait alegin batean gaudenean hain zuzen ere hori ekiditeko, Ordiziako udala ere bai, hau da, atzerritarren inguruan sortzen dian ez errealitate eta zurrumurru horiek guztiak ekiditeko, argudio gisa hain zuzen ere erabili, nolabaiteko fraude bat existitzen dela horrekin, ez? Josemik esan du, agia irla bat dela Europan. Bai, eta Finlandia ere irla bat da hezkuntzan, eta Kuba medikuntzan, baina segitzen dugu ara joaten begiak operatzera, eta Finlandiako hezkuntza hartzen dugu eredu gisa. Irla bat izateak ez du esan nahi, txarra denik berez, baizik eta irla bat izan daitekela beste donorke ez duelako egiten. Orduan, ez dakit argudio horiek berak balio duten, aldundiak euskarazko komunikabideei bere dirulaguntzaren 50% jeisten dienean, baita ere arazoak eta eragozpenak horti doazen, edo baita ere aldundiak inkestaren bat egin duen halako datuak determinatzeko. Ni uste, erabaki politiko baten ondorioz, erabaki du PNV-ek kentzea laguntza hori, eta beraz, ezagutzen deanez ibilbidea eta baita ere aurreko legegintzaldian ongizate sailean PNV-rekin izan genuen esperientzia enau harritzen. Esan beharko nuke alderdi sozialistarena garritzen nauela, baina alderdi sozialista ezagututa ere ez nau gehiagi harritzen. Gogoratu nahi diot Dubreul jaunari 2011-2010 urtean PSOE-ren kexetako bat zela agirako behar beste diru etzegoela. Hori zen ordungo kexa. Baki urteen baitan PSOEk agintean dagoenaren arabera baita ere irizpideak aldatu egite ditula, ez? Aurreko legegintzaldian oso ondo moldatzen zian ongizateko aldundiko arduradunekin, orain oso ondo moldatzen dira ongizateko aldundiko arduradunekin, naiz eta politika desberdinak izan eta gobernatzeko era desberdinak izan. Baina, ez dakit DBL laguntza edo agi laguntza kobratzen dutena, kobratzen jarraituko dute, hori datorren hauteskundetarako lehenengo leloa dan, hau da, ia kanpaina egiten ari garen, kobratuko dutela da, erabaki delako kentzea urrena datozenei. Ez dakit alderdi sozialista berdina esango duen, baldin eta alderdiren batek, erabakitzen baldin badu, jubilatuei edo alargunei pentsioak kentzea, aterako den esaten lasai, baina orain kobratzen dezutena, kobratuko dezute, urrengoek ez. Ez dakit nola interpretatuko duen hori, azken batean hori da esatera datorrena alderdi sozialista. Lasai, ze gaur kobratzen dezutena, kobratuko dezute, baina ondoren kobratu zezaketenak ez zemoztu egingo da. Orduan, uste pixat serioak izan behar gehala, eta espaldin bada ontzat ikusten agia, emaitzezue, eman behar dituzuen arrazoiak, lehen ematen zen eta etzegon kejarik, orain Eusko Alderdi Jeltzaleak kendu egin du agi hori, PSOEk babestu egiten du, baina duela 4 urte kexatzen zen diru kopuru gutxi zegoela agi horiek ordaintzeko. Orduan, pixka bat kontraesankorra iruditzen zait. Guk uste dugu, eta orain nere egiten dut hori, agiaren inguruan edo DBL laguntzaren inguruan, inolako kezkarik baldin badago edo horren aplikazioa eta horren perceptore edo onuradun izan daitezkenen inguruan kezkarik baldin badago, hori dela aztertu beharko litzatekeena, nola bideratu modu egokiago batean, edozein gauza ondo estuanean begiratu behar dan bezala, baina laguntza hori gentzea argi eta garbi murrizketa bat egitea da, eskubide hori urratzea herritarrei,
berdin Argeliatik etorri, Kaliforniatik etorri edo Amezketatik eskatu. Berdin-berdina da, guztientzako eskubide berean ematen delako, eta asko kokatzen delako diskursoan kanpotik datozenei ematen zaie, baina bertakoek ere eskubidea badute. Eta bukatzeko, kanpokoak eta bertakoak hitz egiten dugunean, gogoratu 60. hamarkadan Eusko Erkidego Autonomora kanpoko zenbat jende etorri zan, intentzio eta ideia oso konkretu batekin eginda, baina kanpotik etorri den jende guzti hoietako askok osatzen dituzte gaur egun gure familiak, beraiek lan bila etorri zian, behar batekin etorri zian eta behar batzuk asetzeko baldintza batzuk bilatu behar izan zituzten, nire familiaren parte bat hala da, eta uste oso azkar hasten zaigula historia nondik gatozen eta noragoa zen. Eta oso erreza dela, oso erreza dela, kalean diskurtso hori dagoenean, murrizketa bat egin behar denean egoztea, kanpotik datozenek eta tasak ematea milak esan du bezala numeroak eta numeroak zenbat hemen, baina Belenek ere aipatu ditu. Gipuzkoako numeroak eman ditzakegu, baina ez da Gipuzkoa ez Euskal Herrian, ez estatuan atzerritar gehien duen probintzia. Eta hori ere datuetan dago, eta gainerako probintzia guztietan hau irla bat denez ez dago laguntza hau. Beraz nik uste, aztertu egin beharko lukela denborarik balego edo interesa balu aztertu egin beharko lukela aldundiak laguntza hori berrartzea. Aipatu, erabaki politikoa izan zela inkesta egitea, erabaki politikoa izan da zuzentzea laguntza hori beste bide batetik, hau da, uztailak bateraino mantendu eta hortik aurrea indarrean dauden laguntza guztiak mantentzea, esan detena da politikoa ez dela izan inkesta hortan parte hartu dutenak eta inkesta hortatik atera den ondorioak. Iruzurra ez dut iniz ez aipatu, eta ez dut pentsatzen hemen inolako iruzurrik dagoenik. Konfunditu banez barkatu, nik hori iniziatu dut. Ez, esan detena da, azkenen Gipuzkoan bakarrik, estadu mailan eta Euskal Herri mailan dagoen lurralde bakarra diru laguntza honek bai egiten duena honea etorkin gehiago edo erakarri. Eta guk esatzen duguna da, eta Foru Aldundiari horrela eskatu genion eta diogu ere, azkenen laguntzeko, azkenen gizarteratzen famili guzti hauek, behar dien baita neurrik hartuz, eta gizarte bazterketan eta bazterketa arriskuan dauden pertsona ororen arreta hobetzen hasteko. Baino baita ere beste gauza bat, lantzeko euskal eredu bakarra, hau da, ez lurralde batean sistema bat eta bestean ez. Nik uste hemen bidezkoa dena da, azenen Euskadiko Autonomia Erkidegoan eredu bakar eta berbera izatea, tesoreek horiek ez tortzeko. Comentaba que fue una decisión política la de impulsar esa encuesta, ha sido una decisión política la que ha impulsado la modificación de las condiciones de esa ayuda, ciñéndonos hasta el 31 de julio, o hasta el 1 de julio, perdón, pero manteniendo también las ayudas que están vigentes. En ningún momento, pero que las conclusiones de lo que es el propio estudio no han sido para nada, no han tenido intervención política. Sí, comentar que en ningún momento he comentado nada de fraude. Sí, el hecho de que Guipúzcoa sea el único territorio en el cual están estas ayudas genera ese tipo de desequilibrios y eso hace al final atraer, y de hecho los datos así lo demuestran. Pero sí, como grupo sí hemos pedido a Diputación que adopte las medidas necesarias para poder ayudar a estas familias y que impulse también los programas necesarios para poder integrarlos socialmente. Y también una tercera cosa que es fundamental, que se cree un modelo vasco, al final, que equilibre y que agrupe al final todas las ayudas, no creando ese tipo de desequilibrios. Bueno, pues ha habido un pequeño fallo en la traducción y tal, pero bueno, lo que cree Igor ha estado mencionando en un momento que, por lo que yo he entendido al menos, que la Diputación a la hora de adoptar esta medida ha tenido en cuenta que en la AGI se da fraude. Vale. Yo no sé, he oído a la diputada y en ningún momento ha mencionado el tema de que esta medida se adopta porque haya existido, porque exista fraude en estas ayudas. Lo que sí ha
ha valorado es que esta ayuda de por sí, que yo, no ha propiciado los itinerarios de inclusión social que podían preverse o que se deberían dar a la hora de implementar estas ayudas. Y eso es un hecho. Pero es un hecho porque tampoco, lo que he comentado antes, tampoco se pusieron las medidas complementarias que podían favorecer o posibilitar esos procesos de inclusión. Tal vez es exagerada la diputada cuando dice que si con el AGI se perpetúa la situación de exclusión. Yo creo que se puede perpetuar o no en algunos casos concretos. Yo creo que no tiene por qué, en la medida en que el sistema de garantía de ingresos y el sistema de protección social y de inclusión pues funcione como tiene que funcionar. Pero repito, eso es una cuestión que a mi manera de ver afecta a toda la comunidad autónoma y tendría que debatirse y decidirse lo que se tenga que decidir en la comunidad autónoma. En la disposición adicional de la nueva ley municipal que habéis firmado PNV y Bildu lo recogéis así. Si el sistema de protección no funciona, se tendrá que debatir el Parlamento Vasco. Y yo creo que esa reflexión y ese debate es totalmente necesario, se tiene que dar y tenemos que adaptar nuestro sistema de protección social a las actuales circunstancias y mirando un poco al futuro. Porque esta ley de garantía de ingresos viene de muy atrás. Viene de muy atrás. Y viene de una época en la que el fenómeno migratorio, ya que habéis mencionado el fenómeno migratorio, pues no se había dado como se ha dado en los últimos años. Y la AGI, como la RGI, la AGI es un derecho universal, sí, para todos, venga de Murcia, o venga de Castellón, o venga de donde venga, no solamente para una población inmigrante que venga de países europeos o de países africanos o asiáticos. Es para todos y ahí pueden acceder. Lo que ocurre es que las personas y las familias autóctonas, en un momento de necesidad, directamente pasan precisamente a la RGI, porque ya tienes todos los periodos de empadronamiento y todos los de la unidad convivencial y todo ya lo tienes cubierto. Yo creo que es necesario ese debate. Yo creo que, además, la misma ley municipal lo implica, lo lleva. Habéis tenido también una oportunidad con la ley municipal de haber arreglado el tema de las AES, por ejemplo, ¿no? Que con lo que, tal como se ha escrito, pues sigue sin ser un derecho subjetivo, sigue siendo no financiado prácticamente al 100% por el Gobierno vasco, sino que implica también una financiación por parte de los municipios. Bueno, pues todo eso se tendrá que dar, ese debate, donde se tiene que dar el Parlamento Vasco. Y si Eudel también, que tendrá que participar, pues participa, pues nosotros tendremos que hacer nuestras aportaciones a Eudel, las que desde un municipio con estas características, pues tenemos, pues vale, habrá que hacerlo. Pero lo importante yo creo que es, insisto, ninguna de las personas y familias receptoras de estas ayudas se va a quedar en la cuneta, y cuando ya haya desaparecido la guía, ya por 2018, si se cumplen los planes de diputación, se supone que para finales de este año también, habéis establecido vosotros también, el plan de inclusión se habrá revisado. A finales de este año tendremos otro instrumento para poner un poco de orden en todo lo que es el sistema de protección, de garantía de ingresos y de servicios sociales. Y mientras, todas las personas que vayan entrando tendrán su protección a través, sin necesidad de empadronamiento, de tiempo de empadronamiento, con la prestación económica de ayuda contra la pobreza energética, pasarán a las ayudas de emergencia social, que si se mejoran, pues también mejorará el sistema de protección, y podrán estar así también complementando eso con las actividades de inclusión social que se implementen. Yo creo que la cosa tiene que ir por ahí, tenemos que poner orden en el sistema y yo creo que hay que empezar pues cuanto antes mejor. Kontrako bozkak. Urrengo puntua, 3. Alkatetzako dekretuen berri ematea.
Bueno, 186 dekretuen zerrenda pasatu zaizue. Bueno, hemen kopuru nagusina urte bezala urte hasieran larretarako laguntzena da, eta bestelakoak ez da egiten horretek galderaren bat duen edo puntu honekin. Bueno, urrengo puntua 2016ko ekitaldirako aurrekontuak. El siguiente punto, los presupuestos del ejercicio del 2016. Bueno. Aurrekontu kontsolidatua 14.756.627 eurokoa da. Eta, hortatik, kopuru nagusiena importanteena, Orziko udalaren kudeaketarena da, 11.278.004 euro, eta, besteak, beste Ordiziaren udaletxearen menpen dauden hainbat erakundena da. Aipatu, legaldi honetako lehen aurrekontua dela hau, aurkezten dugun hau, maniobra margen estu batengatik batekin ezaugarri nagusitzat du aurrekontu honek. Gastu, azkenen finkoa sendotuta daukena, eta azkenen erakunde desberdinetan egindako ekarpenenak ere baita fuerteak direlako. Helburutzat, ona eta zabala den zerbitzu maila mantentzea jartzen dugu, eta naiz eta lehen zirriborroak defizit batekin hasi, aurkezten dugun proposamen honek, murrizketak ez ditu aurkezten, eta sensible izan txezken hainbat arlo baitzate indartzen dituelarik. Gizarte zerbitzuetan adibide bezala. Aurrezteko almenan falta da aurrekontu honek duen arazo nagusietako bat. Maniobra margen estu horrek ondorio bezala aurkezten duena. Aurrekontu proiektuak aurrekontuen egonkortasun printzipioa betetzen du, zertako helburua defizit zero delako, baita ere finantzen iraunkortasun helburuarekin, zor bizia 32,42an dagoelako, helburua magnitudo hori 80 baino txikiagoa izan behar denean. Gure kasuan, Orziko udaletxearen kasuan, zor bizia 4.519.518.518 eurokoa delarik. Aurrekontu kontsolidatua lehen esan den bezala 14.007.000 eurokoa da, eta betetik 11.200.000 eurokoa Orziko udalenak zuzenean direnak. Guraletik, egoera honek baita kontrola eskatzen du, eta aurrekontu hau eta gastuaren zaintza batez ere. Eta bestetik, kanpotik datozen bat erakundeetatik, bultzatu beharko edugularik, gure indarrak, diru launtzak eta diru berriak berreskuratzeko edo lortzeko. Hala ere, erronka nagusia ez dugu jotzen sikera ekonomikoa denik. Baizik eta errespetua oinarrizko printzipio bezala duen talde ezberdin arteko lankidetza zintzoa bultzatzea. Ordizia eta horretxoarentzat onena litzateke eta bizikitzan asko lagunduko luke ere honek. Hasieran nioen bezala, hau gure lehen aurrekontu ekitaldia da, eta kokatu gara talde bezala, eta ordizia hobetzeko epe luzerako planifikazioa dugu helburutzat. Hau nola gauzatu nahi dugu? Lau eje edo aipatzen ditut. Bata, irekintzako plan orokorrari bultzada emanez. Bertan, alderdi guztien lankidetzarekin, abantzean lanean gaude, etorkizun hurbil baten ordizia definitziaz gain,
planifikatuko bai dugu, eta honekin batera, hiri antolakuntza eta behar ditugun kultur, kirol, aisi eta barreko ekimenduak ere baita kontutan izango ditugularik. Erronka nagusiak identifikatuak ditugu eta momentu honetan hauek kudeatzen ari gara. Bigarren egea, ekonomia sustatzeko plan baten garapenean. Honen bitartez, ekonomia bultzatzen duten akzio guztiak koordinatu nahi ditugu. Ñabardura Orriziako azokaren edapen estrategikoan jarri nahi dugu. Azokan eragin zuzen ezateaz gain, honekin merkataritza eta turismoa sustatzeko babesa eta laguntza izango bai dugu. Ekonomia arloan, berrikuntza bezala ekimena proiektua aurkezten dugu, enplegoa sustatzeko eta lan merkaturatzeko balio duen programa, formakuntza ere, Goierri eskolaren eskutik, zein beste aldi baterako kontratazioak, hiri mantenuan, Oiangun, hiri ezitzailea edo udal zerbitzu telematikoak bultzatzen lagunduko digutenak, besteak beste. Eta guzti hau, ekonomia edo enplegu foro baten bidez. Hirugarren ardatza, gizarte zerbitzuen plan estrategikoa bultzatuz. Gizarte zerbitzuen legearen onespenarengatik, beste erakundeek baita zerbitzuen kartera definitu eta zehaztu dute, eta orain tokiko erakundei dagoiko baita honen garapena. Eta tokiko gizarte zerbitzuen kartera diseinatzea dugu helburutzat. Gure errealitatea abiapuntu bezala hartuz, beste alderdi eta eragile sozialekin hausnarketa egin eta etorkizuneko tokiko gizarte zerbitzuak diseinatzeko. Eta laugarrena, azkenik, Orriziako gizarte eta kultur ehuna lagunduz eta lankidetza bultzatuz, partaidetza bultzatuz. Era honetan, herri dinamiko eta aberatxe bat sortzen dugulako, eta bizikidetzarako gune aproposak baita sortzen dituelako ere. Zentzu honetan, Orrizia horreinik proposatako bakea eta bizikidetza lantzeko partida baita sortu da. Azpimarratu baita horrengoa. Aurrekontu honetan, lanketan, udal teknikariak, aholku kontseiluak, herritarrak, zein alderdi politikoak parte hartzera gonbidatuak edo parte hartu dute. Guztiei bere partaidetza eskertu nahi diegu. Eta laster baita, aurrekontuaren partaidetza prozesuaren ondorioak ere baita aurkeztuko ditugu, egindako 90 ekarpen, aurrekontuan berez baita kontuan hartuak izan direlako. Presentamos el primer presupuesto de esta legislatura, que se caracteriza por un escaso margen de maniobra, dado el elevado gasto fijo consolidado y las aportaciones también que el presupuesto realiza a diferentes entes. Nos marcamos como objetivo mantener el nivel de servicios que consideramos bueno y elevado en comparación con municipios de alrededor. Y a pesar de que el primer borrador partía con números rojos, la propuesta que presentamos no solo no tiene recortes, sino que reforzamos áreas que entendemos sensibles, sobre todo en servicios sociales. Todo ello presentando partidas que creemos realistas. El escaso margen de maniobra tiene también una primera conclusión, que es la falta de capacidad de ahorro. El presupuesto cumple con los siguientes principios: el de estabilidad presupuestaria, ya que el déficit previsto es cero, y con el objetivo de sostenibilidad financiera, ya que el porcentaje de deuda viva es del 32,42% de los ingresos, cuando debe ser inferior al 80% de los ingresos. Traducido a la deuda que tenemos en Orrizia, son 4.599.518,25 euros la deuda actual del Ayuntamiento de Orrizia. El presupuesto consolidado entre ingresos y gastos es de 14.756.647 euros, de los que 11.268.004 euros son provenientes del Ayuntamiento y la diferencia corresponde al resto de entes o sociedades del propio Ayuntamiento. Por nuestra parte, la realidad que tenemos va a requerir de un control y de una contención del gasto, además de buscar, evidentemente, vías de financiación ajenas al Ayuntamiento. El mayor reto creemos que no es ni siquiera el económico, sino el de una colaboración honesta entre los diferentes grupos de este Ayuntamiento, desde el respeto como principio básico.
sería lo mejor que le pudiera pasar a Ordizia y esto también ayudaría a la convivencia. Como decía al comienzo, este es nuestro primer ejercicio en el cual ya nos hemos ubicado y el propósito pues, es el de planificar el largo plazo para mejorar Ordizia. ¿Esto cómo lo queremos materializar? Pues a través de 4 ejes. El primero, el impulso al plan general, del que estamos trabajando con la colaboración de todos los grupos y pronto pues, tendremos el avance. El mismo vamos a planificar y definir la Ordizia del futuro próximo y articularemos a nivel urbano lo que es el municipio junto con los equipamientos culturales, deportivos, de ocio, etcétera, que necesitamos. Estamos también identificando los retos importantes y a su vez también gestionándolos. El segundo eje sería el desarrollo de un plan de economía que coordine todas las acciones de impulso a la economía. Haremos especial énfasis en el despliegue estratégico del mercado de Ordizia. Del mismo, además de impulsar la feria, nos apoyaremos en él para el desarrollo del sector comercial y turístico local. Ordenaremos también las distintas acciones con reflejo presupuestario, todas ellas orientadas o encaminadas al empleo, al comercio o a la hostelería. En el que contemplamos como novedades el proyecto Equimena, que es de factorías de empleo, el proyecto en el que serán seleccionadas 20 personas en situación de desempleo para su incorporación al mercado laboral y también la formación de la mano de Goierri Escola. Además de diferentes contrataciones temporales, como pueden ser pues las que necesitamos pues, para el mantenimiento de Oyangu, mantenimiento urbano y de Zizaya o para el propio impulso de los servicios telemáticos municipales, entre otras medidas. Todo ello, también a través de un foro de empleo y economía. Tercer eje sería el Plan Estratégico de Servicios Sociales. Desde la aprobación de la Ley de Servicios Sociales, otras instituciones ya han desplegado su propia cartera de servicios y desde lo local tenemos que diseñar ahora los servicios sociales atendiendo a los que ya están desarrollando en otros ámbitos. Definiremos de esta manera nuestra propia cartera de servicios, conociendo también nuestra realidad y debatiendo con el resto de grupos de Ordizia y agentes sociales los servicios municipales que necesitamos para el futuro. Y por último, colaborando y ayudando al tejido social y cultural de Ordizia, fomentando la participación ciudadana, ya que hacemos de Ordizia con ello un municipio dinámico y creemos que de esta manera también generamos entornos propicios para la convivencia. Destacar que en la elaboración del presupuesto han sido invitados a participar o han participado los técnicos municipales, los consejos asesores, la ciudadanía, estos 2 últimos datos de proceso participativo y por último también los partidos políticos. Y agradecer a todos ellos su participación. Y pues en breve presentaremos también las conclusiones del proceso participativo y ya adelantar que 90 de las propuestas que ya se presentaban por parte ciudadana a los consejos, pues ya tiene reflejos en tenidas en cuenta en el presupuesto para poder trabajar. A nivel de inversiones, el proyecto contempla unas inversiones por valor de 486.000 euros, su mayoría pues enfocadas a atender estas propuestas que ya he comentado, de mejora de entornos urbanos. También hacemos especial énfasis también en las medidas tanto desde el Departamento de Sostenibilidad como del propio Majori se quiere impulsar para mejorar lo que es la eficiencia energética, además de otras habituales que a lo largo todos los años desde los propios servicios municipales son solicitadas y tenidas también en cuenta. Nik gerturatuko naiz pixka bat gaurko gaira eta gero ja datuei dagokiona kontatzeko Izar hori pasatuko diote hitza.
Bueno, gure partetik, pixka bat harrituta gaude 2016ko apirila honetan heltzen dalako aurrekontuen eztabaida edo, eta harrituta gaude bi gauzengatik. Alde batetik, izango garelako seguraski Goierriko herri bakarra maiatzean aurrekonturik gabe dagoena, herri txiki eta haundien artean baliabide gehientsuena duen herria izaki eta dedikazioa ere horretarako altuena edukita. Baina hala ere, kasi maiatzeraino iristen gea aurrekonturik gabe. Baina bada, bigarren kontua larriago iruditzen zaiguna, eta da, inolako eztabaidari gabeko aurrekontu proposamen delakoa daukagula eskuartean. Eta diogunean, eztabaidarik gabe, ez dugu esaten proposamen bera eztabaidatzeko aukerarik egon estenik, baizik eta gaur-gaurkoz hemen onartzera gatozena guretzako zirriborro hutsa dalako. Esplikatuko dut zergatik den zirriborro hutsa. Ordiziako EH Bilduk arrazoietan sartu gabe, bai nahi du aitorpen bat egin, eta aitorpen hori da ikusten dela azkeneko gutxienez 2 hilabete hauetan, 2 hilabetetan esango nuke, ogasun zinegotziak egindako ahalegina dokumentu hau prestatzeko, gutxienez dokumentu tekniko bat mahai gainean eukitzeko, eta onartu nahi dugu ahalegin hori. Nahiz eta iruditzen zaigun, edo gure sensazioa den, dokumentu hori ogasun teknikariak bere lan guztia horretan jarrita egin duela, baina nolabaiteko bakardadean. Hori da gutxienez islatzen dena gu jaso ditugun zirriborretatik. Zergatik esaten dugu hau? 2 bilera egin ditugulako, aurkezpenetik haratago 2 bilera egin ditugulako aurrekontuaren inguruan, bilera horiek izan dira ogasun eta ongizate zinegotziekin, alkatea egon zen aurkezpenean, baina gainerakoak berarekin landu izan ditugu, eta bueno, azkeneko bilerara arte genituen hainbat zalantza oraindik airean daude. Oso kuriosoa, gutxienez alkatea berak onartu du lehenengo zirriborroak gabeziak zituela, guretzako azkenekoak ere gabezia ditu eta izugarriak, baina lehenengoarena nabarmena zen, ze oraindik 2015ko aurrekontuko kontuak agertzen zian, ez? Gauza horiek zuzendu dira, baina uste dugu ez dela iritsi borobiltzera dokumentu bat gaur hemen eztabaidagarri dena. Maiatzera heldu gea hola, eta gure partetik esan nahi duguna da, Ordiziako EH Bilduk aurrekontua gero izarok hartuko du ditzaino, aurrekontua mamitu duela, gastu korrontean, sarrera eta irteeretan gogoeta eta proposamenak eduki baditugula, baita ere inbertsioetan, baina ez tegula ikusi prozesu honetan mai gainean jartzeko benetako aukera bat beti aritu gehalako zirriborroekin eta gainera oso modu improvisatuan, ez? Iruditzen zaigu, udal gobernu honek albora utzi duela udalak berak duen tresnarik importanteena, hau da, aurrekontua elaboratzea, eta beti erantzukizun hori jarri duela denon artean toten horretan, ez? Guk gatoz eta denon artean egin behar dugu hori. Ez da lehenengo aldia, zerga eta tasen kontuarekin ere gauza bera gertatu zen, baina gure kezka da behin baino gehiagotan adierazi duguna, ez dakigula benetan 11 hilabete pasatu direnean, udal gobernu honek benetan ulertzen duen eta eman zaion arduragatik zeintzuk dian dagozkion erantzukizunak. Eta adibide garbi batekin esplikatu nahi nuke. Bizilagun komunitate batean, guztiok gara bizilagunak eta komunitatearen ongizaterako guztiok hartzen dugu parte. Ondasun gehiago daukan bizilagunak eskubide eta bete behar gehiago izango ditu. Gutxiago ditunak, gutxiago baino denok ditugu eta denok hartu behar dugu horretan parte. Zer gertatzen da? Komunitate horrek presidentzia bat duela eta presidente bat duela, eta presidenteari dagokiola proposamenak egitea, bilerak deitzea, gauzak aurkeztea, eta gero ondoren adostasunak edo desadostasunak edo komunitatean egin behar direnak egingo ditugu. Baina dagokionari gauzak behar den moduan aurkeztea. Udal baliabide guztiak eskura ditu udal gobernuak, eta aldiz oposizioari eskatzen zaio udal gobernuak berak egin beharko luken lana egitea. Bira, Jaun Andreok, guk uste dugu zuek daukazute udal gobernu honen presidentzia, eta zueri dagokizue proposamenak egin, gauzatu eta jarraipena egitea. Eta hori ezin dugu ahaztu.
Gainerako komunitate honetako bizilagunok, herri honen ordezkari garenok, egon behar dugu horren gainean, ondoan edo azpian, proposamenak egin, adostasunak eta desadostasunak bilatzeko. Ezin dena egin da, denon artean horren azpian, norberak duen erantzukizuna ekidin. Eta denon artean egiten dugu eta irtetzen espaldin bada, errua da beti bestena. Jabetu, baliabideen kudeak eta zuena dela, eta proposamenak ematearen ardura ere zuena dela. Larria iruditzen zaigu, erabat, batez ere, inbertsioen atalean gobernuak eskaini nahi diguna. Eta da, gaur arte apunteak baino ez, ze kontu hartzaileari kezka agertuta orain ordu terdi edo etorri geanean, hemen daukagu inbertsioetako, gaur gatoz aurrekontuak onartzera, eta daukagu inbertsioetako dokumentua hemen mai gainean. Eta guri aurreko legegintzaldian gogoratu araziko dizuet, egotzi izan zaigula beti aldaketak eta egiten genituelaino. Klaro, gu gatoz gure lanak eginda, emendakin bat prestatuta gastu eta irteeren inguruan partidaz partida begiratuta, gatoz inbertsioen proposamen batekin, baina guk euki dugun azkeneko zirriborroan 318.000 euroko inbertsioak zeuden eta hemen 486.000 eurokoak. Baina, lehen Josemik esan duen bezala, ez da kustio ekonomikoa. Berak beste argudi batekin erabildu, nik honetan erabildu. Kostia da, hau, jaso degula plenoko momentu berean eta gaur gatozela aurrekontuak onartzera. Honen aurrean, bietako bat, lehen aipatu dudana, edo ez dugu ondo ulertzen zeintzu dian bakoitzaren bete beharrak, edo kezkagarriago irudituko litzaigukena, eta da, naiz eta azkeneko bileran horrela adirazu zitzaigun, orain ja kopuru aldatzen da, baina onera dakargu, benetan erabili genezaken inbertsioetarako diruaren erdia, gutxi gora bera, baina beste erdia geratzen da sortuko liratekenetarako. Nere kezka da, 11 hilabetez gobernuan egon eta gero, 2015ko inbertsioak ejekutatu ez dituen gobernuak geratzen zaizkionean urtea bukatzeko 7 hilabete ze gauza gertatu litezken gaur gobernuak aurreikusi ezin dituenak edo dagoeneko mahai gainean jarri zaizkionetatik aurrera eraman ditzakeenak. Eta gauza importante bat, da iazko soberakina hor dagoela, erabil daitekeela sortuko balira gauzak, baina baita ere egia da 2003ko foru arauak dioela kreditu gehikuntzaren ataleko 32. artikuluan horren eskumena behin onartu eta gero aurreko legegintzaldian edo aurreko urteko ekitaldian alkatearen eskumena dela. Orduan nahi genuke jakin hori nola desarrollatuko den, ze suposatzen dugu erantzuna izango dela inbertsiorik balego proposatuko dugu eta adostuko dugu, baina bueno, ona etorri direnek ez dute gure babesik, ez dute gurean kontrasterik, naiz eta aurreratzen naizen esatera, ez daukagula inungo eragozpenik udal gobernu honek proposatzen dituen inbertsioekin. Aurreratzen naiz hori esatera, baina hemen ez da egon inolako kontrasterik. Guk badakargu, lehen agintean egon garelako 2015-etik, badakartzkigu beste kriterio batzuk eta beste proposamen batzuk, ez direnak aintzat hartu, guk aldiz ez daukagu problemarik honekin, baina gutxienez onartu behar da, hau dela udal gobernuak egin duen proposamena eta bere horretan geratzen dela, ze guk egindako proposamenetatik bat ere ez dago, eta bera azalduko dut nola eta noiz. Beraz, goaz, aurrekontu bat onartzera gaur, hilak 28, jaso degunean inbertsioetako proposamena pleno orduan, eta gainera daukanean variazio importante bat. Eta hori dena esan da, importantena ez da hori, baizik eta aurrez egindako proposamenik ez dela jasotzen. Ordiziako EH Bilduk hilabetek daramatza, hilabeteak, barne mailan zein publikoki aurrekontuen importantzia jakinarazten eta eskatzen. Eta ez dut ezer berria esaten, dena hemen dagoelako, interneten dagoelako, eta aipatuko dugu dagoeneko urriaren 29ko plenoan, alegia duela 6 hilabete, eskatzen geniola udalbatza honi, udalbatzak eskatzen ziola udal gobernuari aurrekontu parte hartzaileen prozesua abian jar zezala. Aurreko urteko Ordizia Zabali prozesuan oinarrituta, hori gure eskaera zen, eta urte amaierarako aurrekontua onartu zezala. Bueno, udal gobernu honek parte hartze prozesu deitu dion prozesu hori, iritsi zen etxeetako buzoietara otsailaren 12an, alegia 4 hilabete beranduago. Azaroaren 26an aurrekontueri lotuta, eta hain zuzen ere
abenduaren 31an ekitaldia itxi aurretik jakin behartzelako zer gertatzen zen horrekin, eskatu zitzaion Ordiziako udalbatzari Gipuzkoako Foru Aldundiko aurrekontu parte hartzaileen prozesurako proposamenaren inguruan gestio batzuk egitea. Eskaera zen aurreko prozesuan zeuden hainbat kontu argitzea. Bileraren bat egon zen, baina hori ere ez da argitu. Abenduaren 2an, udal gobernu honi eskatu zitzaion, partidaz partida, alegia, aurrekontuak eskatzen duen bezala, partidaz partida aurreko urtetik zintzilik zeuden herritar eta eragileekin adostu eta erabakitako inbertsioak kontutan hartzitzala. Abenduaren 20an, plenorako gaietan aurrekontuen inguruan hitz egindakoak ez ditut kontatuko 3 folio direlako. Orduan ez ditut kontatuko. Eta ondorengo bileretan emandakoak ere ez. Honekin zer esan nahi dugu? Ordiziako EH Bilduk 5 zinegotzi dituela, udal dinamika ustez batzuetan finago eta beste batzuetan akatsekin, baina ulertzen duela, eta proposamenak egiten dituela behar den organu, denbora eta garaitan. Horregatik hauek guztiak aldez aurretik idatzita eta aurkeztuta daudela. Hauek aurrekontuei bakarrik dagozkienak. Orduan gaur ez dakigu zer onartzera gatozen, hau da, gatoz onartzera dokumentu bat, gure azkeneko dokumentuarekin gainera, begiratzen baldin baditugu numero orokorren kasillak bat ez datozenak, prozedura hontan, besteak beste ez dakigu, Herri Antzokia eta San Jose Egoitzako aurrekontuak noiz onartu diren eta nola onartu diren, gutxienez, juntako gure kideak ez dira deituak izan. Ordizia Lantzeneko administrazio kontseilua pasaden astean egin zen, aurreko astean deialdirik ez zegoelako EH Bildu galdera egin zuelako ea noiz egingo zen, pasaden astean egin genuen, eta aipatu bezala, hoe guztiak jakin gabe ere, gure lana aurreratzerik izan dugu, ez dakigu baliogarri edo baliogarri ez den. Ez dira bakarrik aurrekontuari lotutakoak, aprobetxatu nahi dugu, esateko hemen jarraitzen dutela, legegintzaldia hasi zenetik EH Bildu sarrera eman dien, erregistroan sarrera eman dien 15 proposamen, oraindik erantzunik ez dutenak, aurrekontuez gain 15 proposamen, hemen daudela, eta hemen gauza kuriosoak daude, legegintzaldia hasi denetik egin ditugun pleno guztietan hartu diren erabakiak nork zer bozkatu duen eta zer dagoen egiteke, eta bertan gauza kuriosoak daudela, adibidez, Urriko udalbatzan, EAJ-PNVek proposamena egiten du stop kaleratzen izenean, bere garaian harridura aurkeztu genuen, baina, aldeko bozka eman genion guztiok, pobreziaren eta desberdintasun aurkako neurrien dekalogoa onartzeko. Baina baita ere eskatu genuen diru partida bat egokitzeko hortarako. Pentsatu nahi dugu, ez dakigun partida horietakoaren batean egongo dela, ze kuriosoa litzateke PNVek aurkeztu eta gero hastea partida, baina gutxienez azalpenetan ez dago, orduan beharko genuke baita ere horren inguruko azalpena. Eta gaurko plenorako prestatu dugun emendakina gero izaroke adieraziko dizue, edo azalduko dizue. Guretako kezkatzekoa da, oposizioak egin beharra, udal gobernuak egin beharko lukeen lana, uste dugu garaia dela txilborrari begiratzen utzi, eta aurrera egiteko eta lanean hasteko, ze oso ondo eta politia geratzen da, errespetua oinarrizko printzipio duen lankidetza sustatzea da helburua bizikidetzan lagunduko duelako, baina prozesu guztionetan ikusten den lehenengo gauza izugarrizko errespetu falta da herri honen ordezkaritzaren parte oso importante batentzako. Eta hitz egiten dugu gutxienez, hemen taldea osatzen dugun ordezkarientzako. Gure proposamena hemen daukazue, eta esan behar dizuegu baita ere, aurrekontuen azkeneko dokumentua ikusi gabe, presentatu diguzuenarekin, nola ez gea nabardura batzuekin alde egongo. Aurkeztu diguzuen dokumentuaren 80% da 2015ko dokumentu bera. Numeroetan ere dokumentu bera. Eta aldaketa dagoen 110 horretan, nahiz eta alkateak esan duen, gizarte zerbitzuak eta hobetzeko gutxienez zalantzan jartzen dugu. Zergatik jartzen dugu zalantzan? Adibidez, martxan jarri genuelako alokairu sozialerako prozesu bat, nun argudiatuta oraindik ez dela indarrean jarri, eskainitako diru kopurua murriztu egiten den, eta hau esan beharra daukat, ez dela martxan jarri,
pasadan urteko abenduaren 31an epea amaitu zenetik 6 hilabete dituelako udalak erantzuna emateko, baina 4 hilabete pasatu direlako eta erantzunik ez duelako eman. Horregatik ez da martxan jarri, ez beste zergatik. Baina hala ere, aurkeztu zaigun, gastu korronten sarrera irteeretan ados egon gaitezke. Ezin gaitezken ados da egon prozedura guztionetan eta gauzak egiteko modu honetan eta gainera plenora horrela iristen, bukatzera noa. Kudeatzaile gisa, beti zuritu dezue zuen burua oso kudeatzaile onak omentzaretelako, honek adierazten du zuek ezain onak edo gu ezain txarrak, bestela, prosupuesto guztiz bestelako bat aurkeztuko zenuteke, eta guk jarri beharko bagenio kudeaketa zuen aurrekontuaren kudeaketa honi, eta berretsi nahi dut hasieran esan dena, baina sentimentuz esatetelako, uste dut, zirriborro bat osatze aldera gutxienez norbaitek alegina jarri duela zerbait euki alizateko, nahiz eta guretzako izan den kotxea nolabait derrapatu eman behar izateko, guk nota bat jarri beharko genioke, esango nuke ez aurkeztua jarriko genioke, ez ona eta ez txarra, ez aurkeztua, ze guretzako prozedura guzti honetan ezer garbirik ezin dugu atera. Eta guztia esan da, gero jarraituko dugu, baina guztia esan da, hala ere eman zaigun zirriborroarekiko badaukagu proposamen bat. Bueno, arratsaldeon, lehenengo igual banatuko dugu kopiak atera ditugu, gure lanketarena, eta banatzen ditugu eta esplikatzen dut. Saiatuko naiz aldeen argien azaltzen, EH Bilduk aurrekontuaren inguruan egin duen lanketa. Bueno, esan bezala gure lanketa, gure azkeneko bertsioa apirilaren 12koa da, orduan horren gainean egindako lanketa da. Ja, zalantzan jartzea ezkita hainbat datuk ez dutelako koinziditzen, guain pleno hasi baino 10 minutu lehenago banatu zaigun inbertsioen taularekin. Bai, ikusten ari naizelako sarrera gastuen margina 57.850 eurokoa dela. A ber, gure emendakin proposamena da, bai. Baina prozedura joan dan bezala eta inbertsioen proposamena 10 minutu lehenago aurkeztuta ez dakit. Udal gobernun proposamena hau da, ofiziala hori da? Modua da, ez da, emendakina, bat, bi, hiru, lobizea, ez da, Zane, bestela emendakina borobila, dena Bai, guk denen proposamena da, sarrera gastuena, inbertsioena denena orduan. Bai, emendakin moduan. Apuntu hau eta nahi dugu bozkatu, Ez. Bai, igual dokumentu, ez dago kopia zuentzako, igual ikusi nola dan, eta ikuste da partidaz partida daude proposamenak egin da. Baina, bai, kasu guztietan emendakin bakarra da, osoa da. Osea, ez da partidaz partida bozkatzeko. Bai, hori da. Bai. Ikusi dokumentua eta azalduko dugu eta jongo gara. Ez, estatez zeiken baita ere igual, azalpen, dana batea egitea azalpena, eta gero bozketak bana, esan zeiken, ez da. Ez bakarri, nire aldetik prozedura argitzearen. Hau da, leherik esaten dena da, si es una enmienda a la totalidad, alkateak aurkezten duen aurrekontua hain desberdina izango da, orokorrean baldin bada emendakina, prozedura da, ez da bozkatzen, ez aurrekontua eta ez emendakina. Orduan, emendakina pasatzen da alkateari eta alkatea saiatu behar da berriro. Horrekin, zuekin edo, adostatzen beste bat. Enmienda partziala baldin bada, zuek esango dezen, prozedura desberdina da, ni batez ere argitzeko. Zer da, enmienda total o parzial, hau da, orokorrean aurkezten dezuen, edo puntu konkretua dira. Ez dakit, badakit eman dezuen... Gauza asko daude. Esan ez nago oso jarrita kapituluetan, eta ez dakit, konportzailetak igual gehiago grabatuko dit, baina... Segitun esplikatuko dut. Osoko enmendakina da, nun agertzen dian gastu eta sarrera korronteko hainbat partidetan datuak. Labur bilduz esango dut, segitun ulertu dadin zer dan udal gobernuak
eskuartean hartu beharko lukena. Ideia bat egiteko eta konsonantzian doanez egindako esplikaziora, gastu eta sarreren proposamen berria edo desdibideak eta 80.000 eurokoa da, horrekin nolabait adierazi nahi dugu lehen esan deguna, ez daukagula aparteko eragozpenik horrekin, eta inbertsioetan egiten dugu indarra, inbertsioetan jasotzen dugulako aurreko urtetik egin gabe geratzen dian inbertsioen kopuru altu bat. Zer gertatzen da? Presentatu dugula emendaki bat, guk osorik, hau da osoko emendakina da, ez dugu nahi partez parte bozkatzea osoko emendakin bat da, gertatzen dena inbertsioen atalean eta indarra egin nahi dugun atal horretan kokatu ditugun kopuruak orain ja berez ez dira baliagarriak hemen aurkezten den inbertsio proposamenarekin. Guk jokatu degulako lehengo kopuru zahar batekin. Orduan berrikusi beharko litzateke inkluso inbertsio horiek konstiente gehalako ez legokela diru kopuru nahiko udal gobernua proposatzen dituen inbertsioak eta guk proposatzen ditugunak egiteko. Arrazoi horregatik. Gero, guk esaten dut elaboratu dugu hori geneukan azkeneko dokumentuarekin. Ez dakit horrek nola eragiten du, baino emendakina osoko emendakina da. Bueno, esan bezala diferentziak egongo di eta ez ditugu ezagutzen gastuetan azken dokumentuan margina 57.000 eurokora iristeko ze aldaketa ondian, baina gu gure dokumentua gain begiratuz ikusi dugu margina 35.000 eurokoa gelditzen zala eta gero amortizazion konpurukin 2016ko ekitaldirako 481.000 euro gelditzen ziala. Guain ikusten dugu azkeneko bertsioan edo 5.000 euro gehiago daudela. Guko maigaineratu nahi dugu eta oso garrantzitsu iruditzen zaigu aurreko urtetik eratorrita diru poltsa handi bat dagola, batetik ejekutatu gabe gelditu zian inbertsioetatik eratorritakoa, bestetik partida extrapresupuestario famosoa ez, 173.000 euro zeuzkana, eta horre behin da berriz azaldu dezue eta gure proposamenera lazan, langilei elkarkidetza kontzeptuan sortzaien kopuru hori bueltatzea. Eta gero partida hainbat txikietati bazuden 15.000 euro inguru, orduan guztira kontuan izan behar dugu, nahiz eta 2016ko ekitaldiari ezagozkion, dauzkagula beste 840.000 euro inguru esango dugu, ze datu ofizialak edo azkenak ez dauzkagu ez. Orduan, aurreko urtetik ejekutatu gabeko dirua 640.000 euro da, eta gogoratu behar dugu hori Ordizia Zabali prozesuan eragile eta taldeekin erabakitako inbertsioetatik eratorritako lanpoltsa hori dela ez. Eta kuriosoa dela, gure azkeneko inbertsioen bersioan, behin eta berriz galdetu ditugun inbertsioiek en estudio dauzkazuela. Eta galdetzen dugun estudio noiz arte gelditu behar dira. Orduan, urrengo horrian, hasten gea gastuen azterketa egiten eta proposamenak lantzen. Behin eta berriz galdetu dugu irigintzako azterketa teknikoen inguruko azalpena, guri plan orokorreko gastua pasatzen zaizkigun, eta ez zuten koinziditzen irigintzako partidekin, eta jabetu gea, azalpenetan ez dela agerri inungo aldaketarik, eta ibileraren batean, haoz igorri 50.000 euroko partida bat inbertsioetan esan omen zenioten, eta baina azkeneko bertsioan ageri da, inbertsioetan 30.000 euroko partida bat. Ez dakigu nondik noa, zer aldatu dan. Gero, bide publikoen mantenuan, azalpenetan ageri da que se prevén hacer inversiones auzoetan, barrietan. Eta plenoeko gaien batzordean eskatu zitzaizuen asfaltado eta espaloien azterketak bidaltzeko, guk ere ezagutzeko, eta hori ere ez dugu jaso. Gero proposatzen ditugu irigintzako partidetan birgaitzerako eta irisgarritasuneko diru laguntzak handitzea, eta baita alokairu sozialerako partidari ere mantentzea. Hori gogoratu nahi dugu, ibiko etxebizitza errekarguaren dirutik, rekaudatutakoa,
bideratzen degula alokairu sozialera. Orduan, ez zaigu bidezkoa irutzen hori nun PNV-ek hori ibiko rekargu hori kendu nahi zuen, hori erdira jaistea, ez zaigu bidezko iruditzen. Ez zaigu bidezko iruditzen bezala, udal zergetarako laguntzak erdira jaistea, nun ongizatea da, hasierako egeetan aipatu dezuen dezunetako bat. Berdin, San Jose egoitzaren ingurukoak behin eta berriz galetu dizkizuegu, ez dezue inongo argipenik eman, enplegu sustapenean ekimena proiektu hori behin eta berriz azaldu dezu, baina hortik taoko prozesu hori bertan bera geratzeko proposamena azkenetareko plenon ezagutu gendun. Guk uste dugu horren apostu egin behar dela, langile kontratazio zuzena egin behar dela udaletik, irezitzaieko langilea daukagu iraian kontratu aukatuko zaiona, horrekin programa horekin aurrera egiteko borondatea baldin badago, langilearekin zer pasatuko den ere ez dakigu. Ondoak egun bezala urtero oiangurako kontratatzen den langilea enplegu partida horretatik ere aprobetxatzen da, eta enplegu sustapenaren kontratazioen zehaztapenik ez dezu aderiazi. Aurre eskolako diru laguntzaren jaitsierarekin kezka agertu genduen, bilera egin zenuten aurre eskolakoekin, irudi jaitsiera horrekin ez dago larazori, baina argibideak entzuna egin ituzke. Herri antzokiko laguntza ere, 3.000 euroko diferentzio hori, plerorako gaien batzordan azaldu zen, eta sartu dugu besterik gabe. Ezagutu nahi genituzke, Goierri Telebistako hitzarmena mantentzen da, eta jakin genuke grabazio hauek hitzarmen horren barru sartzen dien, edo beste gasturik suposatu behar duten, eta hori bestela aurreikusi beharko da aurrekontuan ere bai. Hori ez dugu azalpenetan inun ikusi, eta jakin genuke zer pasatzen den. Proposatzen dugu ere baita gure esku dago ekimenari diru laguntza ematea. Bileraren batean edo beste hitz egin dugu, udalak eman behar dion, goiek eman behar dion, bat eta beste, azkenean eman gabe dago diru laguntza, eta ezagutu, proposatzen dugu udala behintzet aurre ikustea diru kantidade bat. Lehen Igorrek aipatu duen bezala, stop kaleratzeak mozioa urriko plenoan onartutakoa, partida bat ere, 6.000 euroko partida bat uste dugu bidezkoa dela urriko konpromiso hori islatzea eta aurre ikustea. Eta azkenik, Ordizia Orainekoekin adostu zenuten bizikidetzarako proposamen hori, hori ere azalpenetan edo gu partidetan ez dugu ikusi, eta 6.000 euroko partida bat horretara jartzeko proposamena egiten dugu. Eta horren baturak edo 76.000 euro ematen ditu, eta hurren gorrian daukazue, gure ustez alegin bat merezi duten partidetan nun jaitsiko genuken, ez? Eta gehien bat jaietako partidak dira. Ikusten degula, azkeneko likidazioan arabera, zerbait, igoera txiki batzuk izan dituztenak, baina uste dugu, lehengo urteko kopuruak mantenduz, hainbat jaietan eta euskal jaietako astezkenetan eta esfortzu hori egin behar dela eta mantendu lehengo urteko kopurua, ez? Ez besterik gabe likidazio jo dalako hori ere igo. Badago merkataritzako atalean, Ordizia Zabalik enpresa negozioetarako laguntzetan eta azalpenetan, baturak ematen duena 76.600 da. Eta horrekontuan, 80.000 euro aurre ikusten direnez, kopuruak, baturaz da iristen 80.000 eurora. 76.600 euronekin nahiko alitzeke, orduan, hor badago poltsa handi bat. Feria mediebala berdin, uste dugu gutxiagorik egin zela lehen urtean, azokaren animaziorako ere 5.000 euro gehiago ez dakigu nondik ateratzen diren, eta berdin 10.000 euro mantentzea proposatzen dugu. Sustapen turistikoa delikatuzek egiten duenez, partida hori ere ez dugu ezagutzen zertarako dagoen aurre ikusita.
Eta delikatuzeko ekintzak ere proposatzen dugu 3.000 euron mantentzean, denok ondo dakigun bezala aurreko urtean 10. urte urrena izan zulako delikatuzek, eta horregatik jarretzen zaion partida estra bat edo igoera bat. Azterketa teknikoetan administrazioan 11.000 euroko diru partida, lehengo urtean egin zen auditoriarako zen, eta urten ez danez aurre ikusten, ez luke beharrik 11.000 euroieko razaltzea. Eta, azkenekoak dira, bai, partaidetza prozesuak, eta, jakin gai genuke proposamenik badagoen, partaidetza prozesurik aurre ikusten den, baina, partida horrek ere igual jeisteko aukera daude, eta baita publizitatean ere. Eta behin hori esan da, ja pasatzen gara inbertsioen atalera, eta inbertsioetan banatzen ditugu bi atal. Lehenengoa da, aurrez esan bezala, 2015-etik kreditu aldaketa bidez inkorporatu daitezken diru partiden proposamena, eta ja azkeneko horria litzateke 2016ko ekitaldiko diruarekin proposatzen dena. Orduan, ikusiko dituzue, ez goaz ezer berria kontatzera, inbertsioetan, ordizia zabalik prozesuan, hainbatetan errepikatu ditugun eta pendiente dauden inbertsioen zerrendatze bat egiten dugu, hor ikusiko duzu, estalpea, guztuntzako pasealekua, baratzak, barnako kosteien berritzea, lokalen erosketa, hau gogoratzen dizuet, komentatu gendizuela nola Jose Aranako lokala bagenduken erosteko intentzioa, baina San Jose Goitzerako kreditu aldaketa izan zen, aldaketa hori bideratu zuna, baina dena paralizatu zen eta ez diguzu inungo argipenik eman, seinaletika hobetzea, hileta zibiletarako lokala, tresneria, ibilgailu baten erosketa hau ere bilera baten atera da, ibilgailua erosi dena, eta hori ere aurrekusi dugu bazpare. Irisgarritasuna bermatzeko ekintzetarako partidatze aurre ikusten dugu, plano erokerrakerako 4 asterisko jarri dio dezakitelako 52.000, guain azkenekoan 30.000 denez, euskal ozemat izango da, eta aspaloien konpoketa eta asfaltatuetarako 1.000. Eta bigarren azken horrian, litzateke, guaingo ekitaldiko dirukin, 486 horiekin, aurtengo proposamena egingo gendukena, Herri Antzokia eta Majori, horiek 15.000 eta 85.000, esan zen izkiguten datuen arabera, urteroko Goi Herriko herrien ekintza, Urdaneta ikastetxea urtero izaten den inbertsio bat, eta uste gure baita sartzea garrantzitsu dela, liburuen erosketare urterokoa, informatikare bai, asfaltadoetan urteroko partxoa egiteko diru kantidade bat, espaloien konponketarako beste bat, konpostagailuak jonen azterketaren arabera 12.000 euro behartzilera hortarako, energia ikerketa, ordizia orainek proposatu zuen energia ikerketarako 10.000 euro, zorula egarrietza tratamentua bazuek aurre ikusi bezala 20.000, obra txikiako 24, eta gero aintzat hartu dugu ikasle talde batek ikasgela bat sortzeko eskaera egintzula, eta ikasgela hori eskaerari erantzuna emanez, diru kantitate bate txartzeko proposamena, eta bukatzeko lehengo urtetik hasita Oiangoko baserriaren garapenean esan gendun gure aukera izango zala urtez urte Oiangoko baserria plantaz planta konpontzen joatea. Egia dagoain 2 urte hasi ginela teiatuaren konponketatik, teiatua oso egoera txarrean zeolako eta teiatuak eraikin guztian afektatzen zulako ez. Teiatua konpondu ondoren lehengo urtean jatetxea jarri zen martxan lehenengo solairuan, eta urten ustegu bigarren solairu hori konpontzeko edo diru kantitate bat jarri behar dela. Eta hau litzateke gure aurrekontuaren lanketaren nondik norakoa. Ez dakit lehenengoz edo
galdetutako azalpenak eman behar dien, edo ez? Zer, pasatuko diazu gure... Bai. Nahi izan ezkio, ni hitzetan argituko nuke hemen daukatela ditzat. Ditzatu di artikulu eta gero beste goza batzuk dugu ezagatzeko. Horregatik, igual, ni hemen neuken bihiratan hartutako nota batzuk eta orduan bat zegoen hirigintzako kredituak ez da pizkator argibide bat ematea ez da. Eta gero baita ere likidazioko beste partida bat diru sarrerako la kapital transferentzia baita ere zan argitzeko baita ere kopuru bat. Eta hautzaindegina baita ere, hori ja fiskal politiko bat zan. Bueno, hasiko nahi bazu hemen hirigintzako aurrekontua zan arkitektak egindako horri honetan azaltzen ziren beharrak, ez da? Eta orduan, nik hemen altera nuen pixkat aurreko urteko, aurtengo aurrekontuan gu daukaguna hirigintzarako, eta hemen ikusten da 2010 urtetik datoztela 30.000 euro, ez da? Eta hemen Pilarrek egindako eskaera honetan ikusten zen 36.500 behartziela. Orduan plan orokorra aurrera emateko. Orduan, diferentzia egiten baldin badegu, ikusten dugu behar ditugula beste hemen dauzkagunatik beste 6.000 euro. Esango dugu. 30.000 eurotatik zeren jarrita aholkularitza bi aholkularitza zeren ordaintzeko, eta hemen ezartzen da bi kopuru falta diela, 12.000 eta piko, 10.000 eta piko. Orduan, hori inprete egin da 30.000 euroekin gertzen zaizkio 6.000 eta piko euro sobrante. Orduan, 6.000 eta piko euroiek transferentzia egiten baldin badegu plan orokorrera 36.000 hortara, horregatik atertzen da 30 behar ditugula eta hori gero aurrekontuan azaltzen dienak inbertsioetan. Esan dut hori borolitzeko, modu horrekin ingo duke plan orokorraren gaia itxi. Eta gero gertuko zen gauza bakarra izango zen, zarata azterketa 17.000 eta piko eurokoa hori gertzi zen kanpo. Horrentzak dutzeun diruik, eta esaten zen hori kreditu aldaketa egiterakoan kontutan hartuko zala. Kreditu aldaketa esanik guain komentatu duzun aurreko urtetik daukagun diru horrekin osatu beharko zen beste inbertsio errazio bat eta horren barruan fundu zen. Okera bat izango zen, hor sartzen. Eta azterketa teknikotan egitzak partidan hori horitzen da? Eta aparezko dena, urtero zuen aurrean erean. Bai, 5.000 eta irizen, ez? Bueno, horra gertuko daude batetik beste partida gertuko 10.000 eurokoa. 10.000 eurokoa? Beste 10.000 eurokoa. Erabile garreratu. Delineantena dijo 22.000 horietan. Bai. Osea, kuestio da, 30.000, 2010 datorren hori, hortik bakarrik behar ditugula 23.950. Osea, hau, frente egiteko, hasiera hartan ez lehitu ziren kantida ditara. Hor dago sobrante bat, eta sobrante horrekin, eta kartzen bien 30.000 euroekin, frente egiten zaio, hemen behar dien 36.000 euron hau egin. Eta gero beste guztiez, zalataren akenduta, ja osorta egatzen da. Hori da bat. Eta gero bestea da, hemen txostenean esaten zen duten 5. ordian, azaltzen zen 720 kontzeptuan
Foru Aldundiaren kapital transferentzia, Dorretxeko lokalaren berrikuntzarako eta ibaiaren ondoko pasealekurako aurreikusita zeuden diru laguntzak ez dira gauzatu. Hori izaten zen txostenean, ezta? Eta, nik egin detena da besterik gabe iazko inbertsioaren taula hartu eta hemen azaltzen zen. Dorretxeko lokalen birgaitzea, 24.000 euroko 24.000 euro zeuzken aurreikusita Foru Aldundiaren diru laguntza moduan, ezta? Eta gero zere, esan dut, Dorretxeko lokala eta ibaiaren ondokoa. Ibaiaren ondokoak zeuken oso kopuru txikia, uste, 12.000. Zain, osaktulan behar. Bueno, eta orduan hori ere ez, automatikamente hori izan esaten zana, ezta? Zeren diru horiek ez dira gauzatu eta punto, besterik gabe, horrek ez gauza bi esan nahi. Eta gero, ASN-a hori ez da ingenuen kalkulua, eta gero alkateak komentatu duna, komentatu dizuena, bainez, lehen intatu nintzen, komentatu duen, beste horzen ditzen da gero, ematen dola, nahi pagala, eta horren eta gero inbertsioetakoa Gu genuke jarritzak inbertsioetako diru kopuru bat, hor azaltzen dena Ziriborrotan. Eta guen dela bik egun, zuk etorri zea, inbertsioetan majoriko larogeta hori ez nekin, hori izan da guen dela bik eguneko gauzak. Nik izan guzet, hemen dago, nik uste Josik emandako inbertsioetako taula. Nik bakarrik egin hau pasatu beste taula hortara, sentido honetan hau, ezaguna baldin batzan, eta gero aldaketa bat dutzen. Hemen jartzen zona, kampaina sensibilización de residuos, hori jartzen zon inbertsio partida moduan, eta nik esan duen hori kampaina bat egitea hori zala gasto korriente. Eta gero sartu berdun, ekipos informatikos, udalean, bazeren udaleko bi zerbitzu atendituta, baina orokorrean jartzen dien 10.000 euro faltaziela eta horiek esartin dien. Eta gero Josik esaten duen moduan, horiko horrekontuan, onartu zen, 85.000 euroko inbertsioa, eta kura trasladatu honea, hori izan da hemen egondan aldaketa bakar. Eta hori zei. Beste betxo guztiak bazeuden zerrenda horretan. Zerrenda honetan. Bai, guk esaten duguna da... Ulertu dut, sorpresa izan dizutela, inbertsioekin gaur jakit dituzuelako, eta klaro, nik uste nuen, Zirriborronetan, partidaz partida gertzen zirela, aurretu zaren... Inbertsioena beti aparteko dokumentu. Bai, baina Zirriborronetan beti pasatu izan ditugu. Zirriborronetan eta batzauken. Bale. Hori nahi nuen jakin. Kopuru bat ezberdinea azaltzen da. Bale. Hori nahi nuen argitu, ni ere baita argitu naiz esandako horrekin. Kontua, Zirriborron ere baita agertzen zaizkigula hainbat partida esan dugun bezala. Potoloenak hemen, ez du proposatzen dezuenetan nahi naiz, asfaltatzea eta asfaltoen konponketa die, horren jakitun galdetu genizuen, aberra azerketa egin da, esan zenuten baietz, eta azerketa hori... Azerketa daukezu zertarako da. Ja, baina azerketa esan zenuen herri guztikoa dela, eta ez diguzue pasa azerketa hori, eta ez gara jakitun, zergatik okorrobideako espaloia konpotu behar dan, eta ez urdan eta kalekoa. Hori, komentario iguala ingen duen hori, primerako baien bat zorten eta erantzunik ez da eman, eta esan zen. Bai, bidaliko dizugu informea eta lasai. Eta guainik ez zego ez iritsi. Eta larri edana, oraingo 2016ko inbertsioetan, 486.000 euroko zerbait onartzeko proposamenak harri zuen bitarten, badaukagula beste diru poltsa bat, nun hori, kopuru hori bikoizten duen, 840.000 euro, eta oraindik udal gobernu honek, etengaben galdetu diogun Ordizia Zabaliken pendiente dauen inbertsio proposamenei ez dio inongo erantzunik eman, maiatzen gaude eta 2016en
abenduko ekitaldie bukatzen da, osea, urteko ekitaldie bukatzen da, orduan. Baina adibidez zure baita jarrita zeuskizun, kopuru bat, bai pustutza pasioenentzako, ez dakitzer, azterketa egin gabe. Oso horreza da jartzea kopuru bat, hau egin bardetela, azterketa egin gabe egin egin, ez? Josi, ondoak izu azterketa hori Estebanek egin zula. Jarri mardet, 800.000 euro gazta egin mardet ez dakit nun, eta azterketa egin gabe eta adostu gabe bizilaunekin, da, printzipioz nik ez nahiz jartu hori. Baina, Josi, badakizu azterketa hori Estebanek egin zula. Estebanek egin zula azterketa hori. Bea ez da azterketa hori, baizik eta hori horren egitearen posibilea dekaz. Beak esan du diru kopuru bat jarri gendula azterketari gabe. Danien ez esaten azterketa hori egin dagoela. Ez kontuz ez du hori esan, Ez bali madiezu entzun nahi berdin da, baina nik esatena da oso grada dela, berriro errepikatuko dut, beste 840.000 euroko diru poltsa dago, ez dakizuena zertan erabili behar dezuen, ez zuena presentatu Ordizia Zabalen pendiente gelitu den inbertsioekin zer pasatu behar dan, eta zoaztela 486.000 guzti hori onartzea, beste guztia pendiente geldituta Euskal Onoiztik, ez? Eta hori da salatzen duguna. Nik uste dut, bi gauza darela. Alde batetik dago aurrekontua, bain dauzkagun baliabideekin onartu daiteken aurrekontua, eta hori da, hemen Dijona edo zuk izaten dezuna, egin daitekela. Zala, 200.000 euro izartu eta itxi. Eta gero beste guztia da, iazti daukagun diru hori, eta horretaz nik uste komentatu da, bi gauza gerta daitezkela. Edo adostasun on batera iristen zeateranak, eta aurrekontukin batea beste puntu baten ekartzen gendun, esanez, kreditu aldaketa eta onartzen ziren beste inbertsio batzuk, ezkenen bizualizatuko zen, gaurko egunean onartzen zira, aurrekontuan zikostenak eta baita ere kreditu aldaketa horretan zikostenak, hori izan planteamendu bat, edo esatea. Ez gaudela doz guantio definitzeko zer egin behar dugun beste diru horrekin, eta orduan horrek denbora gehiago emango zola, ez da baidan eta gauza. Nikola ulertutan lukien asuntoa. Ez, baina nik erantzi nahi nukena da, Izarok adierazi nahi dula da, ondo legokela eztabaida guzti honetan arituko baginateke azaro baten, eta azaroan egongo ginateke pentsatzen benetan 2016ko ekitaldean ze margina dagoen eta inbertsiotara zenbat bideratzen dugun. Baina ez gaude azaroan, gaude maiatzean, eta orduan orain eztabaida noski onartu behar dela 2016ko ekitaldia, eta hori da gaurko gaia. Baina beste alde batea begiratzea, eta maiatzean oraindik hor gaur onartzen nahi gehan inbertsio horretako kopuruaren bikoitza dagoenean, eta horri buruz maiatzean, azpimarratu nahi dut, inolako aipamenik, hausnarketarik, ezerrez egitea, hori da azkenen oso motz gelditzen dela inbertsioetako kopuru horretaz hitz egiten aritzea naiz eta derrigorrez horrela izan ekitaldirako, baina maiatzean gaude. Eta urtea abenduan bukatzen da. Maiatzean gaude, baina gure asmoa zen martxoaritea. Martxoaritea, eta zuek atzerapena, intezuek esatez, eskatu, denbora gutxi dukezulako, azterketa goiteko. Ala izan. Barkatu, nahi badezute, berriro Izarok esan duen bezala, kontatu bertxio... Nik eskertu nizuke hau hartzea, baina denbora auke dugu baita azterketa goiteko, dano batea, bargitzeko, bezemen... Mira, barkatu, txoin, barkatu, Ez, baina, barkatu, baina plan honetan ez dugu sartu behar, baina lehen bileraren hasieran esan dezun bezala inkesta bat egin da ez dena politikoa, eta badirudi kontatzen da, eta inork ez badu ezer esaten, aposera hasi, zeti inork ez duela esan orduan, zuzenketa bat eskatzen dut. Zuzenketa bat eskatzen dut, zuk aipatu dezun ondorengo bileran, Igorrek esan zielako bere taldekidei, ikusiko dezue, azkenen, presupuesto atzeratzean errua gurea izango da esan degulako martxora ez eramateatik, eta asmatu dut, banekin errua gurea izango zela. Guk eskatu genuen, eta gaur eskatzen dugun bezala, aurrekontuen prozedura honek esplikatu ditugun gauza guztien gatik, eta berriz ere esplikatuko ditugu gaur plenotik irten eta gero, jakinarazten dizuegu, arrazoi guzti horien gatik,
etorri gela egoera oso prekario baten eta gaina maiatzean. Eta harritzen gaitu, edo ez ja, hau gertatzea aurrekontuarekin, aurreko legealdian urtero entzun deguna entzun eta gero. Hau da, zuek zeatela kudeatzaile finak eta solventeak etortzea historia honekin. Orduan, martxoan, evidentemente, guri aurkezten baldin bat zaigu dokumentu bat, gaur osatu ez baldin badago pentsatu martxoan nola zegoen, eta berresten dut, 180 da 2015koa eta guk onartzen dugu, bakarrik 75.000... 2011 urtean zan 180 berbera. Bagenekien hori esango zenuela. Horregatik dago importantzia 11 hilabete hauetan egin dizkizuegun eskaeretan. Eta 11 hilabetetan egin dizkizuegun eta izendatu ditugun eskaera guzti horiek dia zu barne, hemen 62 eragileekin egindako prozesu baten ondorioa. Ez dakit zenbat bizilagunekin egindako prozesu baten ondorioa. Hasierako 260 proposamenetatik, 250 proposamenetatik eratorritako 55 oinarrizko puntuen ondorioa. Eta guzti horretatik, ez dezute bakar bat ere onartu, bakar bat ere ez. Eta ez nuke aipatu naiz, eta beti erortzen gea puntu berdinetan. Baina esatea Bustuntzako pasealekua ez da hola sartuta, egiteko posibilidaderik ez da holako hori gezurra da. Ez da estela egia, hori da gezurra. Eta ez da hola azterketarik ere da gezurra. Zeti oker espaldin banago eta honetan egon daiteke bakarrik oker, orain, okorroko espaloia konpontzeko 108.000 euro behar direla jartzen duen hori, suposatu nahi dut, gure arkitekto teknikoak egindako azterketa dela. Bueno, Bustuntzakoa egin zuen aurreko arkitekto teknikoak. Eta alkateak dioenean ezin dela proiektu hori egin, ari baldin bada hizketan, 2 bizilagun kontra daudelako, hori baldin bada hizketan dena, oso ondo daki berak, espropiazio bitartez ere nahi izanezko egin leikela, baina guk ez genuela bide hori hautatu genuela, hitzegitearena eta egotearena. Eta mai gainean utzi genuela Bustuntzako pasealeku egiteko eskaera hemen pleno batean, zuek udal gobernuak konpromesua hartu zenutelako aztertzeko. Zer gertatzen da? 6 hilabete pasatu diela, eta ez dezutela aztertu. Baina beste datu bat emango dizuet. Hain tematuta eduki gaitun gaiak eta hainbeste omnubilatu gaitun gaiak, garamatza beste puntu batera. Eta da, suposatzen da, hemendik hilabete gutxi batzutara, hondakin bilketa sistema aldatu egingo dela. Bueno, guk badaukagu informazioa, ez Sasietako kontseilari bezala, ze inungo kontseilutan ez talakorik aipatuta bestela zuzenduko dit milak, ze ni uste dut batean ez beste guztietan egon naizela. Badabilela, eta Eusko Alderdi Jeltzalea dabil, ez gu, badabilela bulegoetan sistema aldaketak egon diren herrietan, sistema aldaketa berri horiek orain datozenak, edo datozen horien parte bat, udalek bere kargu hartu beharko dutela. Ez daukat informazioa kontrastatzerik, gaur-gaurkoz, eta etorkizunean ere ez, Eusko Alderdi Jeltzalean ez nagoelako. Baina bai bulegoetako kontua dela. Eta orduan, jakinda sistema aldaketa bat egin behar degula, eta aurreko sistema aldaketa egintzenean, naiz eta Sasietaren kargu izan, udalak bere ditun azpiegitura batzuk aldatu behar ditula, aurrekontu honetan ez dugu aurkitzen sistema horren aldaketarako inolako partidarik. Alegia, maiatzera iritsi aurrekonturik gabe, 10 hilabete daramatzagu tematuta gai bakarraren bueltan eta gainantzeko guztiak albora utzita, eta aldaketa hori egiteko ditugun beharrak ere ez daude jasota inbertsioetan. Azaldu guzue, zer egingo dugu geratzen den remanente horretatik horiek dia, ondoren sortuko dian kontuak. Ordu mesedez, aurkeztu ditugun gauzetatik, eskatzen genuen estalpe bat egitea Garagartzan perkoan jasotzen delako, merkatariekin egonda auzo hartako merkatarik eskatzen zutelako, aukera on bat zelako, eta gehiago esango dizuet, gure taldean ez gaude danok bat, baina eskaera bat zen eta aurrera ekartzen duen. Bueno, hemen jasotzen dena da, Oreja aur parkearen estalpea. Ondo iruditzen zaigu, esan dugu lehen. Egindako proposamenak ondo iruditzen zaizkidu. Baina aurretik baldin bazetorren bat eragile eta herritarrekin lantuta, zergatik zuen proposatzen zute beste bat eta inolako arrazonamendurik ez eigu azaltzen. Zergatik aprobatu dugu guk eskatuta ordizia lantzeneko aurrekontua eta azkeneko aldiz aste honetan eskatu dizuegu eta oraindik ez daukagu ordizia lantzenen inguruko informazioa duela 4 hilabete ordungo gerenteak esan zigunean
hemen dago, kopiak egitea da, eta alkate jaunak esan zunean, bai, eman kopia, eta aste honetan, bai, eman kopia, esan beharra daukat. Lehenengo plenoan udalantolakuntzari buruzko aurkeztu zenuten dokumentua ez daukagun bezala, horrela funtzionatzen dulako udal gobernu honek. Orduan gutxienez, esandakoari ez bilatu beste bueltarik. Esan ez dezutela egin nahi, otako langilearena bezala, baina ez esan, azterketarik etzegoenez, bestela ari zatena da, errespetua faltatzen, azterketa egintzun teknikariari, que por cierto, 30 urte pasatu zituen enpresa honetan. Bai. Bueno, ni ez nahi sartu behar. Historietan zeren ez dauket informaziorik, geroz ez nahi sartuko. Alde batetik bai egia da, geuk egindako ekarpenak gobernu egindako aurrekontu proposamena onartu egin izan direla, ez da. Baita auditoria energetika planteatu genuen, gero plan integral edo plan energetiko edo estudio energetiko onartu egin den bezala. Baita bakea eta elkarbizitzaren plana, eta baita ere utzik dagoen etxe bizitzak rehabilitatzeko diru laguntzak, etxe horiek gero arrendamendu merkatura ateratzeko atera dadin, errenta basu baten, batez ere jende gaztea alizteko erabilera. Hala eta guztiz ere, baita ere, esan beharra dukeu, inbertsion utxun hori ikusten dugula. Badakigu nola ez, gure esperientzi falta behar bada, alaxe diolako, baina garbi daukeu aurrekontuak direla arau potoloena eta importanteena udaletxe baten. Egia esan da ere, 3 hilabeten guretzako eskaxamarra izan dela ezer gehiago astartzeko eta egiteko. Eta gustatuko litzaigukera ere, eta espero datorren urteako horrela izatea, egitea proposamen bat osotaz proposamena aurrekontu sozial fundamentuta bintzet hor eukitzea. Galdera bat egin nahi nion interventoria zeren ez jakintasun hori barruan, igual zalantza hori gehatzen zat, jakin nahi dut kopuru horretan, inbertsioan dagoen kopuru hori adjudikauta ez dagoena ze gertatzen da diru horrekin, ez? Nola gehatzen dan... Urteti datorrena, likidazioan dagoena? Bai, berez proposamenen agertzen dan kantidadea, mentxe agertzen zenbakiak, bai, hemen agertzen da, badagoela aurrek, inbertsioetarako 955.000 euro eta piko, ez? Adjudikauta edo prebisioa daukenak edo adjudikauta daukeana inbertsio honetan agertzen dana. Bai, hemen agertzen diren adie, 806, eta beste kopuru guztia, beste guzti hori adjudikatzen ez dan diru hori, zer gertatzen da diru horrekin. Sin más, hor geratzen da poltsa baten... Ezke hau da asmo bat. Hemen dade, 9.000 euro lerrotuta eta batzuk onartuta, besteak balantzen jarretu hartu da, eta diru baldin badago, sartu ingo lirateke eta besteak kanpokatu zien. Hemen dagoen kuestioa da, iazko likidaziotik badauzkagula 650.000 euro, igual inbertsioa finantziatzeko erabiltzea dauzkanak, ez da? Hori da zupa, badagola aukera, hainbat inbertsio bideratzeko, ez da? Hori da guztia. Hori, alde batetik. Bestela, entzun izan dudana eta aztertu pixkat, gainetioz, zeren denbora ere ez dugu eduki, ikusten dugu nolabait EH Bildu aurkeztutako emendakina dela, ez dakit, komplemento edo nolabait bestearena, ez? Eta
ikusten dugu ere nolabait gure planteamendu, gure filosofian sakondu egiten dola, hori, arlo sozialean gastu gehiago edo egiten duelako. Hori bata. Eta bakarrik hori beste aldetio galdetu nahi nien EH Bilduri, Oianguko baserrien garapena, bigarren solairua eta parkina ez hainbeste, baina bigarren solairua beragintza hori zertarako, zeren, karo, erabilgarria ez balin badu eduki behar, zer dela hainlako inbertsio potoloa, ez, 150.000ko. Bueno, guri dagokigunean, Oiangukoa ekarri dugu, kontestualizatu beharko genuke egia dalako bi gauza diferente dira, alde batetik. Ez genuke nahi, hemen aurrekontura dakarguna kokatzea egun Oianguk daukan esplotazio soilarekin, alegia jatetxearen esplotazio soilarekin, independientea dalako jatetxea eta hemen proposatzen dena. Ze arrazoirengatik. Bere garaian, planteamendu egintzanean, Oianguren garapena, modu jasangarri baten egitearena eta herriari onura ekarriko zion zerbitzu batzu jartzearena, proiektua askoz ere zabalagoa eta handiagoa da, diru asko beharko litzatekena parke guztiaren garapenerako, baina orain dagoen jatetxearen esleipena izan aurretik ere, legegintzaldiko bigarren urtean uste izan zala, egin zan lehenengo inbertsioa izan zan baserria berreskuratzea. 2011an iritsi genean baserria txikituta zeholako. Lehenengo gauza izan zan 2011an ura gutxienez garbituta atondu udal materiala eta udal langileen materiala gordea izateko biltegi modura, nahiz eta oso modu traketxean izan. Urrengo urtean egin zan teilatuaren konponketarako diru partida bat habilitatu, han ja filtrazioa zeudelako eta bestela horrek baserriaren zapuztea zekarrelako, eta gero ja, beste kudeaketa jasangarri eta moduko bat egitearen bide horretan egin zan baserri egun ezagutzen dugun jatetxearen inbertsio hori Baskulinari Zenterren hitzarmenarekin. Ez da gaurko kontua, hori berrartu behar da, egoera ez dalako momentu honetan onena, hitzarmen horren egoera esan nahi dut, baina plana jasotzen zuena zen, baserria eraberritzen jarraitzea. Bere garaian, arkitektuarekin, ez arkitekto teknikoarekin, arkitektuarekin begiratu genuen, bigarren solairu horretara eta ganbararaino inkluso igogailua edo elebadorea jartzeko aukera. Baina, irisgarritasun plana zaharkitua zegoenez eta jasotzen ez zuenez, ez ginen sartzen ez diru laguntzetan eta ez da ere egiteko aukeran. Gainera horrek bai behartzun, diseinu bat, baserrian nola egituratu eta galderara joateko zuzenen zertarako, gure ikuspegia momentu horretan zan, eta da, egitea loleku modura funtzionatu dezan. Ze loleku mota, hori eztabaidan jarri beharko genuke danan artean, alegia. Guk ez genuen gure eskemaren barruan hotel bat ikusten genuen loleku jasangarri bat, nun berdin udalekuetako balio zezakeen edo nekazaletxe modura balio zezakeen logela batzuk eta logela irekiak eukita. Baina ez dut uste ez da ere proiektua denik. Proiektua denik gaur hemen eztabaidatu behar duguna. Baina gauza bat zein bestea egiteko eta partida horretarako planteatzen genuen, irikia da guk geneukan asmoa zuzena den edo ez, eta beste gauza batzuk egin behar dian, baina gutxienez, biharkoari begira, hor, loleku gixara edo zer gauza jartzekotan ere, legeak eskatuko luke, ez diot nik arkitektuak esandakoa da, eskatuko luke irisgarritasuna bermatzea, eta horre beharko luke, igogailua edo elebadorea edo dena delakoa. Orduan, guk, bi gauza daudelako aurrekontuan baita ere, partida ezartzen ez dan hoietan, gero ez dago ezer ikuitzerik. Alegia, Oiangurako partida bat jartzen espaldin bada, bestela Jose Luis zuzenduko dit, 2016 garren urtean Oiangun ez dago ezer egiterik. Espaldin badago, inbertsioetako partida bat horretarako. Oker nao? Aldaketetan partida berri bat sortu egiteko. Bai, hori da, bale. Ados. Orduan, guk nahi dugu jarraitu ikuspegi horrekin. Buelta bat ematen hasi horri eta horri jarraipena eman. Ez du zertan, hau dana esan da, ez du zertan adostua izan balitz ez luke zertan kopuru hori izan behar. Adostu izan bagenu, adosterik izan bagenu, azterketa tekniko bat egitea, biharko egunean hori loleku izateko, erabilgarri izateko, nolabait irisgarritasuna bermatzeko neurriak hartzea, edo irisgarritasuna hitz egiten, norbaitek esango balu, ez da urtea horretan inbertsioak egiteko, arrazoi hau eta hau medio, baina irisgarritasuna hitz egiten, igual egin behar da,
horren inbertsioa herrian irisgarritasuna bermatzeko dauden beste gauza batzuetan, guk ere ez genuke eragozpenik izango hori aztertzeko, baina ekarri dugu gure irakurketa. Ja, bai, nik ikusi, goin begiratzen ezea proposamen egiten dituzuen eta ikusita gobernu batzarra ere proposatzen duen inbertsioarengan beste batzuek eta, atalak majo ikusten ditut eta batez ere ikasgela famatu hori, baina Oiangoko basarri garapena hori, ikusten dut behar bada, badarela beste beharrak, igual hor egin zakela puntu gehiago ez, batez ere energia ikerketa egin eta ondoren, ze neurriak hartu beharko dira plan integral bat eginda beste neurrik hartzeko energetikoak ze udalan bertan, ez? Baina, hori ere... Eta bestela ez dauken, bakarrik galderatxo bat bai, zeren ez dut uste argi geratu danik, aurreskolarena bilera nola geratu zen, zeren esan zenuten urrengoan bilera bildu egin bazinetela, baina ez daukigu berririk horrekin. Gaiarekin bi gai zeuden pendiente. Bata, Eusko Jaurlaritzak bidali dugun, martxon, orentxe, mendela gutxi bidali dugun, hitzarmen horren ondorioz egiten duen ekarpenarekin, ea posible zan finantziatzea aurreskola, bilera bat egin zan aurreskolako arduradun batzuekin, eta erantzuna baiezkoa izan zan, eta gero bestalde, hitzarmena aurreskolarekin daukeun, aurreskola municipala da, eta konzesio bat da. 6 urteetako egin genuen hitzarmena, 2010 urtean, eta iritsi gineako ja agurtuta zegoen. Orduan, esan genien, eta guain da urtebeteko prorroga egin genuen, hitzarmen hori, hitzarmena ez konzesioa berriz, ez zelako atera, soluzio urte batetarako egin zen, eta orain dagokigu berriz ere aztertzea aurreskolaren batea, urrengo kontratua nola lizitatu behar den. Hau lizitaziora ateratzen delako. Adelantamos que nuestro voto va a ser favorable a los presupuestos. Nos hubiera gustado, como hemos defendido en otras ocasiones, que hubiera sido paralelo el debate al debate de los ingresos con tasas y precios públicos, pero como parece que esto es imposible, ya no vamos a insistir más en ello. ¿Sí? Pero centrándonos aquí, yo creo que, en principio, como ha comentado ya el alcalde, cumple los criterios de estabilidad presupuestaria, déficit, entonces ahí no voy a entrar, lo he explicado bastante bien y José Luis podrá informar si alguien quiere con mayor detalle. Nosotros vamos a votar favorablemente en principio porque es un presupuesto que consideramos participativo. Se han desarrollado procesos de participación en los barrios, se ha contado con los consejos y con asociaciones. Es tan participativo como otros procesos que se han dado en anterioridad y tan legítimos como ellos, y las conclusiones que se han podido derivar y las aportaciones de los ciudadanos son tan legítimas ahora en 2016 como lo podían ser en 2015, en 2014 o en cualquier momento. Son tan legítimas como aquellas. Muchas se han repetido. Eso es señal de que no se les ha dado respuesta en su momento. Nosotros es el primer año. Si no se les ha dado respuesta en otros años anteriores, alguien tendrá que justificarlo antes que nosotros. Pero bueno, si se han ido proyectando en el tiempo es porque no se les daba respuesta. Y si ahora han salido repetidas, pues es por lo mismo. Pero bueno, ahí ya yo pienso que estos presupuestos sí son también participativos, y el compromiso del Gobierno, por lo que he comentado también antes con Josemi, es presentar todas las conclusiones de ese proceso de barrios en breve, para que la gente sepa cuáles son las conclusiones y poder hacer una periodificación de todas las inversiones, como también se han hecho en este presupuesto. Son también unos presupuestos, yo creo que innovadores, porque a mi manera de ver se presentan propuestas que son ciertamente innovadoras en varios campos
actuación. Por ejemplo, en el de igualdad es la primera vez que se introduce un proyecto de mainstreaming, de transversalidad en el seno del ayuntamiento para que todas las áreas se involucren y participen de esa formación en pro de la igualdad y de esa forma puedan transmitir en las diferentes áreas y al exterior un poco lo que ya se pueda mamar y aceptar e introyectar ya en el seno del ayuntamiento. Yo creo que eso es innovador y es la primera vez que se da en el ayuntamiento y por eso también consideramos que es positivo este presupuesto. Ahí se va, el presupuesto contempla, creo que son 14.000 euros y yo creo que eso va a dar pie a unas futuras actuaciones pues mucho más razonadas, más consensuadas, más acordadas tanto por políticos como por técnicos que participan en las diferentes áreas. Yo creo que también es innovador en materia de promoción de empleo. El Plan Municipal para la Promoción de Empleo que pretendemos desarrollar en su totalidad, que será en las próximas semanas, ya veremos cuánto dura, porque faltan algunos detalles. Yo creo que contempla áreas que hasta ahora tampoco se contemplaban. Hay proyectos innovadores, como el de la Factoría de Empleo, Equimena, el programa que posibilitará la participación de en torno a 20 desempleados del municipio, que en el proyecto, a la hora de hablar con los expertos en este proyecto, garantizaban un 80% de inserción laboral. Ya veremos si se cumple o no. Pero bueno, en principio, aunque sea algo menos también, ya estaría bien financiado. Es un coste de en torno a 21.700 euros y yo creo que en ese sentido resulta innovador. También se contempla algunos programas que no tienen repercusión presupuestaria, como por ejemplo la renovación de la bolsa de trabajo del ayuntamiento. Otros en el aspecto de formación, que falta ultimar unos detalles para acordar con la Fundación Goierriko Herri en Equintza con una formación ad hoc en función de las peticiones de las empresas, que en plan experimental o inicial se desarrolló el año pasado, creo que fue, en Biasain, y este año se pretende ampliar a Lazcano, Beasain y Ordizia. Yo creo que ahí podemos incorporarnos nosotros también, y ya está hablado, y parece que podemos encarrilarnos por ahí. Y también tenemos en ese plan de empleo contemplado precisamente lo que hablábamos antes, medidas, las mismas medidas que hemos venido adoptando con el programa Etengabe Gainditzen para personas usuarias o receptoras de ayudas sociales, para que puedan tener por lo menos una opción a la formación o a la capacitación profesional básica para poder enfrentar luego otros futuros y mejores procesos de inclusión sociolaboral. Mantenemos el apoyo a emprendedores con el programa Ordizia Zabalik para el alquiler de locales vacíos, que este año lo mantenemos de esa forma, pero por lo que hemos hablado, cara al año que viene habrá que mirar o habrá que modificar o debatir o reflexionar en torno a algunas cuestiones, como bueno, qué zonas son las que habría que priorizar a la hora de revitalizar comercialmente el municipio, qué tipo de porcentaje de ayudas en función de los alquileres que perciban, en fin, bueno, o que perciban, que tengan que pagar. Habrá que reflexionar en torno a esto de cara ya a 2017, pero eso es un programa que vemos interesante y que queremos mantener. También pensamos poner otro programa que no tiene repercusión presupuestaria, pero en ese programa de empleo tiene que tener cabida, que es en el plan formativo, es el de prácticas no laborales. Hasta ahora se han ido haciendo de forma esporádica en algunas áreas esas prácticas no laborales que permiten a los centros educativos ofrecer prácticas no laborales para poder obtener la titulación. Entonces, en ese sentido, bueno, ya tenemos algunas peticiones en educación social, antes estuvieron en educación de calle, también algún administrativo, para poder posibilitar que esas personas obtengan el título con unas prácticas en el municipio. Eso, como no tiene tampoco una repercusión presupuestaria, pues no se contempla en los presupuestos, pero bueno, cuando diseñemos ya, a través de la creación de la mesa de promoción económica y promoción de empleo, que esperemos que en las próximas semanas los contactos que se han ido haciendo hasta ahora pues fructifiquen y se pueda crear, en ese foro de participación se pondrá todo este plan a debate, incluso las aportaciones que puedan hacer, y veremos a ver cómo desemboca o en qué desemboca
este programa. Yo creo que este es innovador. Hasta ahora se utilizaban algunas de las herramientas que tenemos, pero sobre todo se basaba el grueso del plan en las contrataciones directas durante una época, durante un tiempo, pero que al final no redundaban más que en esa experiencia temporal, pero no se reflejaba luego en un aumento de plantilla, porque tampoco el ayuntamiento estaba como para aumentar plantilla, ¿no? También en el presupuesto se contempla innovación en materia de servicios sociales. Por ejemplo, el programa Visipoz, que ya hemos empezado a ponerlo en marcha, contempla una partida económica. Se trata de favorecer también el envejecimiento activo en relación con una empresa, que es una junior empresa del movimiento cooperativo, que vamos a ver qué queda de sí. Este es un proyecto pues de eso que podían denominarse I+D+I en materia de servicios sociales, que creemos también que es un área que también tiene que profundizar en el I+D+I. El tema del plan estratégico municipal, pues evidentemente los servicios sociales municipales en todos los municipios van a tener o vamos a tener que adaptar nuestro sistema de servicios sociales a lo que se deriva de las leyes de servicios sociales, de la cartera y de los mapas de servicios sociales. Tenemos que hacerlo y queremos hacerlo con un poco de orden, previendo o teniendo en cuenta no solamente la situación actual, sino previendo también un poco lo que nos pueda venir en el futuro más o menos cercano. También recuperamos completando la partida que teníamos destinada al programa Testing, un programa de prevención de las drogodependencias. Es un programa de prevención de las drogodependencias que la empresa que lleva el tema del testing nos ha propuesto, se lo pedimos, nos ha propuesto, analizamos el tema, entraría a trabajar con familias para orientar en el mundo de la prevención de las drogodependencias, entraría a trabajar con asociaciones, entraría a trabajar también, que eso lo tenemos que ver si ese tipo de jóvenes lo admiten, claro. Habrá que tantear el tema de la prevención de drogodependencias en los locales que hay actualmente para jóvenes o que utilizan los jóvenes. Este presupuesto nos permite también aprobar una RPT que incluye a unos puestos de trabajo que ya se valoraron hace, pues no sé, una pila de años, allá por el año 2010 o yo no sé, pero que a lo largo de estos años pues se ha mantenido sin incluirse en la RPT, y bueno, pues estos presupuestos contemplan esa inclusión de la RPT y los costes salariales pertinentes. Y votaremos a favor porque se ajustan en la medida de lo posible en este año a los acuerdos de gobierno que tenemos el Partido Socialista con el Partido Nacionalista Vasco, y porque contemplan también medidas que nosotros llevábamos en nuestro programa, como puede ser, entre otros, el Equimena, Factoría de Empleo, que ya contemplábamos, el plan de servicios sociales, o si no, también en la zona de esparcimientos para perros, entonces, en el capítulo de inversiones. Y bueno, por no alargarme más, también votaremos a favor también porque, por resumen, contempla todas las medidas de estabilidad presupuestaria, déficit, etcétera, son participativos, son innovadores y responden a lo que nosotros creemos que deben de responder unos presupuestos. Con todos los problemas que ha habido, yo también le agradezco a Josi todos los quebraderos de cabeza que se ha dado con el tema, porque no empezaban los presupuestos equilibrados, estabilizados, y yo creo que ha hecho un trabajo excelente. También entiendo que los plazos cada uno los puede entender como quiera, pero bueno, desde el 24, no sé si fue el 24 de enero o el 24 de enero, cuando se presentó el primer presupuesto. Desde entonces, todos hemos tenido las mismas opciones para hacer propuestas, debatir, criticar, despellejarnos, gritar, para hacer todo lo que queramos y llegar a este momento con las cosas medianamente claras en cuanto a propuestas de unos, propuestas de otros, y con las posturas, ya os digo, bastante claras. No quiero alargarme más. Nosotros vamos a votar favorablemente a estos presupuestos y a ver qué sale. Yo lo único, insistir que a mí me parece que estos presupuestos, las dos propuestas que se presentan no son incompatibles, sino que creo que son complementarias. Y
También me adhiero a la labor que ha hecho José y además es que, vamos, es de alabar. No, es cierto, es verdad. Y bueno, pues por eso, porque entiendo que no son incompatibles, porque tampoco van a destrozar un trabajo realmente hecho y porque sí que responden más a lo que nosotros planteábamos, que es pues, un tema, entra más en gasto social, se invierte más, no hay diferencia de capítulos, pero sí hay algo más de cantidad. Y se prevé una inversión, pues la adjudicación del dinero que hay pendiente de inversión en algo que ya estaba ya aprobado anteriormente, pues bueno, pues nosotros por eso sí que vamos a dar el voto a la propuesta de H. Bildu. Bai, bentekina gustatu behar da, eta gertatzen dena da, que si se aprueba la enmienda presentada como es una enmienda, como bien ha dicho el portavoz del grupo de H. Bildu, a la totalidad, si se aprueba por mayoría simple, sale esa enmienda, o sea, ¿Simple? Sí, mayoría simple. El tema del presupuesto se aprueba por mayoría simple. Entonces, si sale la enmienda, lo que ocurre es que el presupuesto, la enmienda va otra vez a la alcaldía, el presupuesto hay que de nuevo intentar consensuarlo y volver a presentar en el próximo pleno un nuevo proyecto de presupuesto. Bozkatzen dugun emendakina eta ateratzen baldin bada, ez da onartzen baizik eta emendakina eta presupuestoa ez da onartzen. Kontrako bozkak? Bai, ez. Hortaz, bueno, aurrekontua mahai gainean uzten dugu, berriz ere aztertzeko, behin ja, gutxenez, guztion proposamenak eskura izan da. Hortaz, honekin batera, eke deguna da, horrengo bi puntuak baita plenotik aterako ditugu, bai RPT-aren txetakete dokumentua. Bai 2006ko akiterako lanpostuen zerrenda, baita ere 2006ko akiterako Jesus plantilla organikoa. Biak baita mahai gainean behartuta gaude uztea. Hurrengo puntua, 7. 2015ko aurrekontuaren likidazioaren udalatzari kontu ematea. Bueno, hemen ekartzen dire udalderaren aurrekontua, gero San Jose erakunde autonomoarena eta herriantzokerena. Aurrekontuaren emaitza izan da bi kasotan, udalarena izan da positiboa, 894.000 eurokoa, eta herriantzokierena 15.000 eurokoa, eta alderantziz San Jose erakunde autonomoarena negatibo izan da 13.000 eurotara. Hala ere, urte bukaeran 2015ko abenduaren 31an, hirurak zeukaten diruzaintza aurrezki garbia positiboa. Udalak 1.920.000 euro, San Jose egoitzak 28.000 euro eta herriantzokiak 56.000 euro. Esan beharra dago, emaitza positibo honen arrazoia izan dela gehien bat, diru sarrerak ondo bete direla, oso aurreikusitatzeren kopuruak oso honean eman dira, bete dira, eta hemen adibidez hemen dauket, lehenengo kapituluan zuzeneko zergatan eukidegu 6% gehiago aurreikusita genuena baino, zeharkako zergetan ia doblatu indegu, eta tasetan 4,87. Gero, kreditu gehigarriak asko onartu dira, 500.000 euro, handitu egin dira horreko urterekin alderatuta, asko zer gutxigo izan zien niaz, eta aurten 4,31 suposatu dute,
aurreko urtean oso gutxi, 0,76, baina beste urtetan baitare badaude 6,33, 1,1, osatanetik fiskara dago. Eta gero esan beharra dago, kopuru honetatik, 100.000 eurotatik, urtero bezala ere, hasi beharra dutela gutxitzen kopuru hori, alde batetik daukago kredito ekarpenak 250.000 euro die, eta gero beste gastu batzuk ere, aurreko urtean ezin izan duzien egin gastuiek baita 52.000 euro die, eta izkenerako gertzen gara lehen nahi bestetan aipatu dugun 650.000 euro die. Eta horrengo puntua, 2006ko lehendabiziko 3 hilabetean kontratzaileek egindako ingeren kontu ematea. Pasatu genizkizuen bat gaina gobernu atzorrean aipatu genuen, horri, nik uste juridikoki baita ikusi behar dugula, atzo batzen genuen kontratzaileekin, atzo deran egon, nola ze moldaketa egin behar da, urtez urtero, denok egiten dugun ekarpena delako, eta forma juridikoa begiratu beharko dugulako. Hori ez da posible, hori esan ditut? Ez, baina hitzarmenen bidez, ikusi beharko dago. Gauza da, guain aizeneko 4 urteak, hori gertatu baldin bada, diru hori bueltatu behar da. Gero hemendik aurreak nahi baldin bada beste modu bat ikusi gauzak eta, ez da gizerretatu bada. Baina lehen gehiek eman baldin bada, bueltatu behar da. Nik uste prozedera logiko nadala bilerat egitea bereiekin, eta guztien artean abixat ikusi egia jakintun ez denera entzat Fundazio Goierreri buruz. Hor bi ekarpenak egite ditugu, bata, azkenen inbertsiotako 30.000 euroko proposamen honetan, por cierto, baita denok sartuta genituen diru kopuru batzuk, eta gero bestalde, zuzenean, funtzionamendu orokorreko behar den edo behintzat egiten dugun ekarpen batean inguruan. Orduan, hau betianik egindako gauza da, eta azkenekoan urtarrien edo, kontratzaileek txosten bat egin zuen horren inguruan, ikusiz, legeak berak, diru laguntzen legeak berak esaten duenarekin jarraituz, ezin dugula sobrefinantziatu edo behintzat gehi finanziazio hori edo erakundeari eman. Nik alde zabetik, egieta baita, 2015ko barkatu auditoritza eta auto guztiak pasatu nizkiola baita kontratzaile, berak baita hartatu zezan, eta hor dago, baita konpontzeko bat dugun gai bat. Eta azkenik galde arreguak. Besterik ez da, espero dut datozen egunetan berriz ere elkarlana bultzatzea guztien artean, eta lehen esaten bezala, gaur mahai gainean denok gure posturak edo proposamenak inoiz bezala mahai gainean jarri ditugunez, hau ere baita jarrailean egitea. Zerrik asko. Nire proposamena da, biok adostuta zarete, hemendik aurrea batea ingo du bilerak, ez? Zurekin egin ordez, eta gero nirakin... Josi, guk ez gaude adostuta. Batea ekimadegu bilera. Nik azalpen emango dut, eta Josemik esan duenaren aritik, gure partetik prestasun osoa elitzai guke gustatuko egoera hontara iritsi behar izatea. Egoera hontara iritsi gea, jakin gabe zer emango zuen honek, horrekin aurreratzen dizut, norbait zalantzari baldin baduke, ordizio orainekin ez degula ezerra adostu, onerako edo txarrerako ez degula ezerra adostu. Esatetena da, gure prestutasuna dala, eta uste tokatuko dala, uste gaitasuna izan beharra daukegula herriari begira, maiatzen
aurrekontu bateratu bat aurkezteko, bakoitzak bere proposamenekin, eta bakoitza bere proposamenekin ez baldin bada gutxienez danetarik zerbait hartuz, eta hortarako lan intenso bat egin beharko dugula. Usten dut zilegi eta logikoa dela orain, bai udal gobernuaren proposamen ofiziala dagoelako, bai guk ere ofizializatu dugulako zeintzuzian gure emendakinak, eta ordizia orainek aipatu ditu bereak, talderik sozialistak, uste dut logikoa dela bilerak batea egitea.